Hauteskunde gaua naiz irratian. Bederatziak jo berri ordu honetatik aurrera hasiko gara lehen datu ofizialak jasotzen, oraingoz ofizialak ez, egiazkoak batzuk bai, herri txikiren batekoak, ez horren txikikoak ere bai, markinatik idatzi digutelako datuak emanez. Esango dizuegu entzule zuei ere sarrerakoan ez dizuegu aipatu, baina aukera duzuela zuen iritziak emateko, baita informazioa ere helarazi nahi baduzue, gu entzuteko preste gaudelako. Horretarako gure WhatsAppa duzue, hegoaldeko zenbakia da 644 63 89 94, 644 63 2 hirugarren aldi batez esango dut, 644 63 2 nahi baldin baduzue, bertara zuen iritziak, balorazioak edo zuen herriko berri baldin baduzu ere eman diezagukezue. Oraingoz esandakoa berehala hasiko gara emaitza ofizialak jasotzen, oraingoz inkestak dugu, inkestaneko fidagarria izaten dena, arratsaldeko 8 kaleratu duena Euskal Irrati Telebistak, garazi inkesta horretan titular bat Gasteizen daukagu, bertan EH Bildu izango litzatekelako lehen indarra. Hori da, Euskal Herria Bildu lehen indarra 24,4 bozka pilatuta, 7 zinegotzi liratezke, EAJak 23,7, 7 zinegotzi kasuntan ere bai, PSOEk 22,2, 6 eta 7 zinegotzi artean, PPek 19,4, 5 eta 6 zinegotzi artean, eta Elkarrekin Podemosek 6,7 zinegotzi bat edo biren artean izango litzateke. Hori bertakoa, gainerako boto intentzio horiek errepasatu ditzagun, EITB-en arabera beti ere, inkesta horren arabera ditugunak. Hori da, Bilbon esaterako, Euskal Alderdi Jeltzaleak irabaziko luke, 42,4 pilatuta, 13 eta 14 zinegotzi artean lortuko lituzke beraz, Euskal Herria Bilduk 17,5, 5 zinegotzirekin, PSOE hirugarren indarra 16,3, 5 zinegotzirekin baita ere, PP laugarren indarra 10,2 pilatuta, 3 zinegotzi, eta Elkarrekin Podemos bozken 9,7 pilatuta, 2 eta 3 zinegotziren artean izango litzateke. Hori Bilbon, baina Donostian esaterako, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko luke, bozken 33 pilatuta, 9 eta 10 zinegotzi artean izango litzateke. Euskal Herria Bildu 27,5 igoera nabarmena, kasu honetan ere bai, 8 eta 9 zinegotzi artean ibiliko da, sondeoaren arabera, PSOE hirugarren indarra 16,8, 5 zinegotzi, Elkarrekin Podemos 9,8, 2 eta 3 zinegotzi artean, PPek 8,8 pilatuta, 2 zinegotzi eskuratuko lituzke. Eta amaitzeko hiriburuekin, Iruñan, UPNek 6,7 bozka pilatuko lituzke, 7 eta 8 zinegotzi artean, Euskal Herria Bilduk 6,5, 7 eta 8 zinegotziren artean, Leia estua lehen eta bigarren postuentan Iruñan, PSOEk 14,1, 3 eta 4 zinegotzi artean, PP 10,6, 3 zinegotzi, eta geroa baik 9,7, 2 eta 3 zinegotzi artean. Kontigo zurekin Nafarroa 6,7 bozka, bat eta 2 zinegotziren artean. Hori hiriburuei dagokionean. Hori inkestetan jasotzen ari garen egiazko datu ez ofizialen artean, Lea Artibai inguruan, itxuraz EH Bilduk alkatetza dezente, bere gain hartzeko bidea edo egiten ari dela, berehala emaitza ofizialak ere jasotzen hasiko gara, aurrez amaitu direlako, esan dizugu gaur begi bat ere jarrita futbolean genuela, Ane Urkiri lankidea agurtu behar dugu berriro, orain bai, amaitu dira Alemaiako gizonezken futbol partidak. Kaixo, eta nola amaitu dira? Eta albiste posgarri bat, Reala 10 urteren ondoren txapeldunen ligara itzuliko delako. Txuri urdinentzat albiste hona beraz. Galdu egin deu Metropolitano, baina Villarrealek ere galdu egin deu, Baiekasen, Baiekaskuageak ere ez. Eta beraz, Reala txapeldunen ligara itzuliko da, eta Atletita Osasunentzat, jardunaldia hasi bezala bukatuko da, biek porrota jaso dute, eta beraz Osasuna 7garren, 50 punturekin, eta Atletik 8garren, 50 punturekin baita ere. Albistea hortxe, Reala txapeldunen ligan izango dela datorren denboraldian, gaur irabazita bazuen, hirugarren postua lehiatzeko aukera, hori oraingoz agurtzen du, ez? Bai, agurtzen du, Atletico Madridek esan bezala irabazi egin deu, atzo Real Madridek ere irabazi egin deu, baina nik uste, notizia dela txapeldunen ligara itzultzen dela, eta bada zerbait. Oso ondo, Ane Urkiri, mila esker, eta animo lanean.
berdin. Gero arte hori esaten ari garena, futboleko albistea ere eman behar genuelako. Goazen analisi maira, ez gara uzten izkenetan eta gure gonbidatuei entzule gogoratuko dizugu, orain batu bazarete gure emanaldi honetara, naiz irratea entzuten ari zarete, Hamaika Telebistaz ere ikusi ahal gaituzuela eta gurekin ditugula estudioan Eguzki Urteaga Estitxu Garai eta Julen Mendoza. Estitxu aipatzen genuen, Lehartibaitik hasi zaizkigula datu batzuk iristen, erakusten dutena, EH Bilduk hor aurrera pauso nabarmena emango dura leku batzuetan. Bai, somatzen da, Lehartibai laguna dauzkadala eta WhatsAppetik ere izaizkidala emaitzak bidaltzen. Bai, Lekeition ere orain artea jota egonda eta EH Bilduk irabazi du. Ondarrun ere, uste dut okerezpanago, Lehartibai osoan. Eta gero, pitinka ari dira ere beste herri batzutako emaitzak iristen, oraindik ez dira ofizialak, baina gu jakinala, entzulek nahiko dute eta WhatsAppetik jasotzen dugunaren berri izan. Hori jasotzen ari garen emaitzetako batzuk, ez dakite, berehala datu ofizialak, hasiko gara jasotzen, eta horiek espero ditugu. Gero, espektatiben kontu ere izango da, gaurko gaua, ez da bakarrik emaitza onak edo txarrak zer diren, ze ikuspegirekin azertzen dituen norberak ere, eta jarri diren helburuen araberakoak ere izango dira. Ikusten ari gara, aurrik ikusita bezala badirudi eta inkestei helduta EH Bildu gorakada bat izango duela, Gasteizko alkatetza hori agian lor dezake, halako, Gasteiz, Iruña, Donosti, Gipuzkoa aipatu dituzte, Ezker Soberanistatik, holako trofeo txeren bat behar dute, agian emaitzei behar duten balioa emateko, edo agian gai dira mugimenduak, agian aginten makili lortu gabe ere, emaitzak bere neurrian baloratzeko. Bada hor espektatibain joko bat. Nik usten dute badago aukera bat eta da Iruñakoa. Egia da Gasteizekoan eta lehen Estitxuk aipatu du, momentu honetan 6-7 ematen ari zaizkio EITB-ren inkestaren arabera PSeri eta 7 jotari eta 14ean dago gehiengoa, ez. 6 edo 7 horretan horren markatu egingo du Alderdi Popularraren laguntza behar ote duen edo ez, eta horrela izango balitz horrek zailtu egingo dio EAJari zalantzari gabe, egoera horiek zailduko dizkio, ez. Hori esan da, nik uste Iruñakoa... Barkatu Julen, barkatu moztea berriro, baina ari gara emaitza ofiziala jasotzen, Donostikoan nabarmenduko dugu. Bai, zenbatuta 29,6 dagoen arren, lehen indarra Euskal Herria Bildu izango litzateke, 9 zinegotzi eskuratuta, 3 gehiago lortuko lituzke, bigarren indarra EAJ izango litzateke, 7 zinegotzirekin, horrek esan nahi du 3 zinegotzi galduko lituzkela, PSOE 3. indarra 6 zinegotzirekin bat gora, eta PPek berdinduko luke emaitza 3 zinegotzi eskuratuko lituzke, eta Elkarrekin Podemosek 2. Zenbatuta 29,9, ez da 2, ez da 80, baina 29,9, ikusiko gu inkestatik aldentzen den kontua Gasteizen kasuan zenbatuta 29,4. Hori da, Euskal Herria Bildu lehen indarra kasu honetan ere bai, 8 eserleku eskuratuta, 2 gehiago, bigarren indarra PSOE izango litzateke, 6 eserleku eskuratuta, eta zinegotzietan berdinduko luke, baina 3. indarra izango litzateke EAJ. PP 4. indarra 5 eserlekurekin, eta Elkarrekin Podemos 2. Zenbaketa aurrera, Bilboko kasuan ere, botoen 45%arekin dagoeneko. Bai, hori da, kasu honetan zenbaketa kopuru handiagoa da, lehen indarra EAJ izango litzateke 12 zinegotzirekin, hau da, 2 zinegotzi galduko lituzke, eta bigarren indarra Euskal Herria Bildu izango litzateke 3 zinegotzi gota 7 eskuratuta guztira. PSOE 3. indarra 5 zinegotzirekin, PP 3 eta Elkarrekin Podemos 2. Berela eskatuko dizuet analisi mailan analisi txiki bat ere, azkar batean Xabin Etxera goaz lehen bizi, bertan Aiara de Urreta, Hamaika Telebistako lankidea, Arratsaldeon segiro dago hor. Kaixo bai, entzun duzue lehenez, duela gitzi itxaso batutzak lehen adierazpenak eman ditu, lehen balorazioa, eta balorazio hori positiboa izan da, aitortu du, nola parte hartzea tikiagoa izan den, baina, hala ere, balorazio positiboa egin du. Eta datuen aldetik, hemen Bilbon gaude, eta, Bilbon parte hartzeak berako joera izan du, 3,86 puntu gutxiagoko parte hartzea egon baita hemen Bilbon, eta datuek, ITB Fokusen datuek diote adibidez, EAJ gehiengo osoa ez lukela lortuko, eta gainera
posiblea izan daitekeela 13 zinegotzi lortzea. Hau da, 2019an baino bat gutxiago eta EH Bildu bestalde bigarren indarra izango litzateke, horrela PSeren postu hartuko luke EH Bilduk eta PSE hirugarren postuan geldituko litzateke eta bestalde, PP eta Elkarrekin Podemos egongo liratezke. Eskerrik asko Aiara, gero arte itzuliko gora bertara, goazen garazi gogoratzera datu horiek eta lehen analisi bat eskatuko dizuet, hegoaldeko 4 hiriburuen zenbaketa aurrera doalako, batzuetan aurreratuago, besteetan atzeratuago. Gasteizko kasuan, 27 zenbatuta, lehen indarra Euskal Herria Bildu 8 zinegotzirekin, bigarren indarra PSOE 6rekin eta hirugarrena EAJ 6 zinegotzirekin. Bilboko kasuan, 12 zinegotzi EAJarentzat, Euskal Herria Bilduk 7, PSOEk 5 eta PPek 3. Donostiako kasuan, 32 zenbatuta, Euskal Herria Bilduk 9 eserleku, EAJak 7, PSOEk 6, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Eta naiz eta oraindik zenbatutako kopurua oso txikia den Iruñean, 9 besterik zenbatua ez baitago, lehen indarra Euskal Herria Bildu izango litzateke, 10 zinegotzirekin, UPNek 7 eskuratuko lituzke, PSOEk 5, geroa baik 2, PPek 2 eta Kontigo Navarra zurekin 1. Iruñeko kontaketa oraindik ere asko falta da, 9 soilik, besteak ordea, aurreratuxiago daude, ezagit oraindik fidatzeko modukoak diren, buelta eman dezakelako. Donostikoak harritu gaitu, EITB-ren inkestaren arabera Gasteiz bai, jo puntuan genuen, EH Bildu lehen indar gisa, Donostian 32 zenbatuta, Bildu ageri da lehen indar gisa eta Euskal Herria Jeltzalea bigarren. Ez dakite, 39-40 kontuan hartzeko datua da, edo oraindik... Kontu zili behar da, 130 izateaz aparte ikusi behar da, ze auzotan eta ze mai azken finean harakatu diren. Zeren, horrek asko aldintzatu dezake, zeren, segun eta ze maiko datuak barne biltzen diren, horrek datuak alda ditzazke. Zenbaketa hori egiterakoan, kontuan hartzen da hori ere, ez? Ikuspegi soziologiko batetik ez da aztertzen zenbait lehenbizita gero itzateko ponderatua edo ez? Ez, horiek datu reala dira. Orduan, gero ikusi behar dena da, adibidez, herri txikia direlarik, maiz, zonalde batzutan herri txikioeko datuak lehenago lortzen dira, hiri handietakoak baino, hor, hirietaz soilikari ere hitz egiten, baina hautesontzi ezberdina daude. Eta segun eta hautesontzi horiek ze auzotan kokatzen diren, auzo horietako soziologia diferentea denean, horrek eragiten du emaitzetan ere bai. Gainera normalean hiriburuetan edo herrietan bertako biztanleek jada jakiten dute zein mai izaten diren arinenak eta hortaz orain daukagune zenbaketa kopuruarekin zenbateraino den justo mai baten joera dagoelako alderdi bate bozkatuagoa izateko edo ez. Oraindik egia da 140aren bueltan gabiltzala, baina inkestek aurre ikusten zuten joera ematen du nahiko indartsu berresten dela, alegia EH Bildu oso indartsu dagoela dirudiela, egia da itxaron behar dugula bukaerako emaitzetara arte, eta kontu zibili behar da batzutan sorlitekelako lehen aipatzen nuen sentipen hori, ez da? Hasierako datuek oso altu ematen diotenean alderdi bati, gero naiz eta emaitzak oso onak izan, irakurketa ezkorrak egin daitezke. Pentsa Iruñan orain, 15arekin EH Bilduk 10 zinegotzi dituela eta UPNek 7. Pentsa nola egongo diren, batzuk egongo dira dantzan, baina oraindik dantzarako itxaron behar da. Gasteizen zenbatuta 34a, esan dugu, EH Bildu lehen indar gisa ageri da, PSOErekin berdinduta kasu honetan, 7 eserlekurekin Euskal Herria Jeltzaleak 6 lituzke, eta EITB-ren inkestaren arabera ere, EH Bildu litzateke lehen indarra. Jon Salgado lankidea, ari da Gasteiz eta Arabako datuei begira, arratsaldeon Jon. Bai. Lehen inkestetan ikusi dugu, zenbaketa oraindik baju doan arren, EH Bildu lehen indarra izateko aukera hori hortxe ageri dela? Bai, eta bagenekien iragarrita zegoen Gasteizen lehia egongo zela, lehia estua lau alderdien artean, eta badirudi hala izango dela. Oraingoz itxaron beharko dugu, ze justu entzun dut gomendatu duzuena, hasiera batean 8 zinegotzi eman diote EH Bilduri, ja dira 7, itxaron beharko dugu nola amaitzen den gaua. Bai, espektatiba faltsurik ez ezagun sortu ez da. Hor, Jon, Gasteizen badugu zalantza, gaur emaitzak ezagutu arren, agian ez dugula jakingo nor izango den hurrengo alkatea? Bai, itxaron beharko genuke. Duela 4 urte hori, izan zen akordio hori urtean eta Maider Etxeberriaren artean, gauza da jakitea nor geratuko den gainetik, EAJ izango dute den PSE edo PSE, dinote orain arte gobernuan egon diren bi alderdien artean,
Eta gero, nola baitzen da, lehenengo indarra Bildu baldin bada, baitzen egon beharko dugu erze jokaera daukatan, eta bai ez dugu azubea ere, PP egon dela gobernuan Marotorekin eta Alonsorekin, eta bertan den dagoeran leia ere. Hor, Eusko Alderdi Jeltzalearen hautagaitzari dagokionez, Jon, Gorka Urtaran esan zuen, aurkeztu nahi zuela, berriro behin baino gehiagotan, azkenean ez da aurkeztu itxura guztien arabera alderdia gala erabakita. Beatriz Artolazabalen hautagaitzak ze itxura utzi du? Indartu egin du Eusko Alderdi Jeltzalearen babesa edo ez? Ze uste duzu? Nik esango nuke ezetz. Bai egia da aldatu egin zutela, batez ere Gasteizen egindako behiaren eragina nabaritu egin zuen jotak, beira Gasteizen egindako autobus berezi bat, elektrikoa, eta nahiko batez ere hiriko hegoaldean haserrea piztu egin zen, obrak egin ziren, trafiko moztu egin zen zenbait kaleetan, eta nahiko pototza sortu egin zen, eta horren ondorioz badirudi jotak erabaki egin zuela Artolazabal jartzea, baina Artolazabal esan dezakegu azken 2 asteetan EAJ baldin batzan lehenengo indarren inkesta guztietan, bai egin dituela zenbait akatz edo, eta azkena ustut izan zela ostiralean bertan galdetu ziotenean eztabaida batean irratian esaterako Gardelegin joango otesan Euskal Autonomia Erkidegoko amiantoa, eta atea utzi zuen irekita, bere garaian urtean kontra zegoen, Artolazabal utzi gintzun ate hori irekita, eta esan dezakegu asteburuan ere horri buruz Gasteizen hitz egin dela, eta desente gainera. Hor izan dira, kanpaina esate dute, komuni dela ez galtzea bintzat, irabazteko agian ez dagoela ezer, baina hori eta LGTBiren galderarekin ere, zertxo bait kalte egingo zion barrek? Bai, hori batez ere nabaritu zen, sare sozialen bitartez. Nik uste dute jende gaztea bai konturatu egin dela, baina gero helduen artean ez dakite inbeste nabaritu dute den. Baina esate baterako amiantorena bai zenbait komunikabideen bitartez zabaldu egin da, eta nahiko eztabaida sortu egin da bai. Hemendik aurrera lanak izango dituzue, pixkanak datuak ezagutzen ari garata, eskerrik asko eta animo lanean. Bale, venga jo, mi esker. Bueno, uste dut Bilduren lehen reakzioak ere jaso ditzakegula, lehen datuak ezagutzen hasi orduko, zuzenean goaz Tabakalerara, Donostiako Tabakalerara? Eta hemendik gure elkartasun eta maitasun guztia helarazi nahi diogu familiari eta gertukoei. Eta uste dugu, behingoz beharrezkoa dela guztionen atzean dagoenari heltzea, arazo estruktural eta politiko baten aurrean gaude, eta kaleetatik, instituzioetatik eta elkarlanean erantzun behar diogu guzti honi. Eta esan bezala zaila baldin bada ere, hauteskunde gaua da hau, oso goiz da oraindik, beraz itxoin egin behar dugu, lasaitasun asko behar dugu, gau luzea daukagu aurretik, baina egia da hauteskunde kanpaina osoan esan dugula giro oso berezia sumatzen genuela herri, ikusten genuela jendea gogotsu, ikusten genuela jendea ilusionatua, eta momentuz iristen zaizkigun datuen arabera eta zuhurtzia eta prudentzia guztiarekin, iruditzen zaigu, nolabait konfirmatzen ari dela ilusio hori eta sumatzen genuen guzti hori, ez? Baina esan bezala asko dugu aurretik. Esan genuen gorakada bat, Euskal Herria Bilduk gorakada bat izango zuela uste genuela, eta badirudi, konfirmatzen ari dela gorakada hori, baina, esan dakoa, lasaitasuna, zuhurtzia handia, lasai egon gaitezen eta disfrutatu dezagun gau politionetaz. Hori Nerea Kortajarena legebiltzarkideak Bilduren Donostiako ospakizun eremu horretatik egindako lehen balantze hori, egia da, ez espektatiben kontu hori esaten genduena, oraindik ere, eskrutinoek aurrera egin ala, Donostin, ez zenbaketak aurrera egin du 43an, eta Bildu jarraitzen du buruan, 8 eserleku, berak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Zeitzura hartzen duzue, lehen maitza hori?
Bueno, nik uste dute oraindik zuhurtzia handiz agertzen zaizkigula alderdi ezberdinak, guk ere zuhurtzia auki beharko genuke, baina joera hori nabarmena da, eta guztiek abiatu dute euren hitzartzea Gasteizko erailketa matxistagoan hartzen, eta nik ere alaxe egin nahiko nuke, izugarria izan delako, eta honek gogora ekartzen digu ere, nola kanpainan gai asko izan diren lehentasunezkoak eta hauesten lehentasunezkoa izan. Eta nik uste dut oso aipagarria dela, hauteskunde eztabaida guztiak jarraitu ditut, egia da feminismoak lortu duela gai batzuk agendan sartzea adibidez zaintzen kontua, eta hori mugimendu feministaren garaipen handia izan dela, baina indarkeria matxistak izan beharko luke lehentasunezkoa alderdi guztientzat eta eztabaida politikoaren erdigunean egon beharko litzateke gaurko albiste latz honek beste behin ere tragikoki erakutsi digun moduan. Apuntu bat egingo dugu horrekin, dagoeneko deialdi bat badagoelako. Hori da bai, Gasteizen bertan astelenean izango da, arratsaldeko 7:00 Andre Zuriaren plazan mobilizazioa Gasteizko mugimendu feministak deitua. Bueno, apunte horiek eginda. Iruñera goaz zuzenean, Iruñean Leire Martínez, ez dakit non zauden egia esan, Gabon? Kaixo, Gabon, bai, gutxi gora bera ilundu du hemen, eta gu sartu gara zentral barrura, zentral aretoan, hemen Bilduk dauka bereko egoitza, bai? Eta behin erran behar dugu ematen duela azkenean parte hartzea 2019koa baino baxuagoa izan dela, 0,77rekin, orduan hasieran pensatzen genuenaren kontrakoa. Momentu honetan eskolak itxiak daude, eta kontaketa oso mantxo. Momentuz, 36 mai bakarrik bildu dira, eta Nafarroan, pensa, 989 mai daude. Kontaketa oso mantxo. Ze pasako da gaur? Bueno, pues gogora dezagun, azken legegintzaldian Navarra Sumaren alderdiak, Enrique Maiak, izan zuela alkatetza. Hortaz, momentu honetan alde batetik eskuina zatikaturik dugu, UPN Kristina Ibarrola aurkeztu du, politikan ibilbide laburra duen hautagaia, eta bertzetik PP Kadanero aurkeztu du Sona handiko hautagaia. PSOEk txibiteren begiko elmasaiz paratu du hautagai edo apostu handia egin du beragatik, eta orain arte bera izan da gobernuko bozeramaile eta ekonomia kontseilaria. Indar abertzalei dagokionez, Bilduk Joseba Sironekin egin du berriz apostu, eta geroa baik orain artelen senako Koldo Martínez aurkeztu du. Bueno, botuen arabera, PSOE izan dezake alkatetzaren giltzarria, baina eskuinarekin apostu egin edo ez, abertzaleekin, hori ikusi beharko dugu. Aldezain zinetik errandakoa da, PSOEk erranduena, ez duela Bildurekin negoziatuko, egia ote den, orduan, hemendik aintzin ikusiko dugu, eta hemen azken orduko mezuen arabera, Iruñako, oraintxe bertan, Iruñako Bilduk 10 eserleku izango lituzke, UPNek 7, PSOEk 5, geroa baik 2, eta PPek bertze 2, kontigo zurekin bat, bosek ez luke eserlekurik izanen, eta horixe dira azken ordukoak oraintxe Iruñako udalean. Eskerrik asko, Leire, gero arte. Eio. Bueno, zentraletik ez guatze urrutiegi, esango du Leire Martínez lankideak izandako datu zenbaketaren 15% eginda soilik dela, oraindik asko aldatuko da, ziurraski hori. Ibai Fernandez, Noticias taldeko kazetaria, Gabon. Gabon. Ez da aurrikusgarria, ez da, Bilduk 10, UPNek 7, PSOE 5, geroa baik 2, oso urruti ziurraski gaur gauak utziko duen emaitzetik. Bueno, baina bintzat marrazkia ere bada, ez? Bai. Bildu oso ongi ari da, Iruñan, baina esango nuke zakarrik Iruñan. Iruñerri osoan oso datu honak ari ditu lortzen. Eta UPNek bera egin du. Beraz, datu horiekin lehen postua Iruña posible ematen du momentu honetan. Hemen, harrigarriena da momentu honetan da, Bilduren datu ikaragarri hon horiek, 10 eserleku horiek, lortzen dituela,
kontigo zurekin eta gero bai udaletxean daudelarik. Beraz, 13 batotzen dituzte 3 alderdiek momentu honetan, oso datu onak dira. Mugimenduak ematen diren urrengo orduetan, ze egia da, EH Bilduren datu on horiek geroa eta izkerra edo kasotako kontigo zurekin taldearen kalterako baldin badira, marrazki aldatu daiteke asko, ez? 5% hori ez badute lortzen eta behera errotzen baldin badira. Baina momentu honetan nik uste, esperantzarako momentuare badela, EH Bildu kalkatetza eskura dezake. Hortxe Ibai Fernandezek mandigune datua, joera horiek ikusita, izan ere, Ibai, printzipioz, Iruñeko udal horretan UPNek ez jarraitzeko bide bakarra izango litzateke, ez? Asiron lehen indarra izatea. Biderik errazena, nik esango nuke. Ez nuke erabaki garria denik, hor gero beste jokaldi batzu ikusi ditzakegu. Aber zer egiten duen alderdi sozialistak, bere etagaia mantentzen duen, eta zenbaki hauekin zer egiten duen UPNek, egin dezake mugimenduren bat Asironen alkotzitza bat eragozteko. Eta dauzen kasutan, nik uste, EH Bilduk ere badituela beste tresna batzu, gobernua Nafarroan eratu beharko da, Nafar parlamentuan EH Bilduk datu honak eta eserleku asko lortuko ditu, igoera nabarmena gainera baitaren Nafar parlamentuan, nik uste marrazkiak oroar EH Bilduren alde jokatzen duela eta negoziatzeko indarra izan dezakela, baina negoziatu beharko da. Bihartik aurrera Iruña negoziatu beharko da, EH Bildu lehen indarra bada ere. Bai, Fernandez, mila esker, animo gaur gauean, lan asko, baina badakit ondo pasako duzula eta. Disfrutatzen zaituko gara. Venga, Ibai, mila esker, gero arte. Gabon. Iruñan bertan, berala joango gara beste herrialdetara, Iruñeragoa, zentral aretora, EH Bilduk bertatik lehen balantze egiteko deia ere egin duelako, ia zuzeneko seinale hori ardezakegun. Guretzat, onartezina da horrelakoak eta gure refusiarik handiena adierazi nahi dugu. Gaua luze izanen da, baina gaua polita izanen da, magikoa Arnaldok esan zuen bezala, eta ditugun datuen arabera momentu honetan gauzak ondo doaz. Inkestak hor daude, inkestak ere kanpainan zehar adierazi dute eta markatzen zuten hildoa berresten ari dira, besterik ez. Benetako inkesta hasiko da, hasi dira datu ofizialak, badituzue datu ofizialak, eta esan dezakeguna da, ongi goazela eta oso ongi bukatuko dugula. Bai gainontzeko herrialdetan, baina batez ere Nafarroan. Guk ditugun datuen arabera, herri ia gehienetan igotzen ari gara, eta guretzat oso importantea da, eta hemendik eskertu nahi dugu kanpainan zehar, eta gaur egun zehar osoan gure militantzia, ibiliden militantzia, eta horretarako edaiei txalo bero bat bidaliko diegu. Datu zehatzak herrietan gutxi ditugu. Esan dezakegu, Iruñan oso ongi ari garela lortzen. Gure emaitzak onak izango dira, eta horretarako besterik ez duzu egin behar begiratu dituzuen aplikazio horietan, eta ikusiko dituzu zenbat herrietan igotzen ari garen. Guk ditugu datu batzuk, bat bakarrik aipatuko dut, ez dakit adierazgarrinea izan den, baina Burlatan, 24 maietatik 17etan irabazi du Euskal Herria Bilduk. Eta aipatuko dut ere beste herri txiki bat, lehenbiziko aldiz aurkezten ginena Kabredon, bazegoen Kabredon oso txikia da, segurazki batzuk edo gehienek ez dakizuen on dagoen Kabredo, baina hortan ere aurkeztu genuen zerrenda, beste zerrenda bat, eta bertan ere irabazi dugu. Decía que, desgraciadamente, la violencia machista se ha cobrado una nueva víctima en Gasteiz. Queremos recordar a esa víctima, queremos rechazar rotundamente la violencia de género, la violencia machista, y aunque sea en esta noche que para nosotros... oso basua dela, udalerri batzuen referentziak ordea baditugu dagoeneko, Garazi? Bai, begira, esanguratsua, Gipuzko aldetik Hondarribian, ditugun datuen arabera, 156ko zenbaketaz zegoenean, hau da, 3 mahai inguru zenbatuta zeudenan, Abotxanitz koalizioak 7 zinegotzi eskuratzen zituen, EAJak 6, 3 gutxiago, PSOEk 2 eta Euskal Herriak Bildu 2.
Eta beste alde batera begira, Nafarroara, Pirineotara kasu honetan, auritzeko emaitzak ezagun ditugu, Euskal Herria Bilduk Alonso Otegira egingo dugu salto jarraian. Hobeto, uste dut estitxuzuk zen dituela, ez da, Alonso Otegiko datuak eta esanguratsuak. Bai, euneko zenbatuta, EH Bilduk irabaziko lituzke hauteskundeak bi esarleku gehituta, 7rekin, EAJak bat jaitsiko luke eta PSE geratuko litzateke esarleku barik. Honek esan nahi du aurreko hauteskundeetan EH Bilduk irabazi zituen ere, baina EAJ PSE akordioaren ondorioz EAJ egonda alkatetzan, eta bada pisu handia Bizkaian nire eskualdea izateaz gain, eta enkarterri oroar EAJaren lurraldea izateaz gain, Alonso Otegi bada pisu handia daukan herri bat, ustelkeria kasu oso nabarmenak egon direlako, non EAJaren 3 alkalte egon diren tarteko, eta somatzen da emaitzetan EAJ zigortu dutela bertako herritarrek. Andoaingo datua ezagutu berri duguna, 100% zenbatuta, zein da datua garazi? Hala da, bai, euneko zenbatuta, EH Bildu lehen indarra izango litzateke, 8 zinegotzirekin, eta PSek 5 eskuratuko lituzke, bigarren indarra izango litzateke, EAJak 3 eta elkarrekin zinegotzi bakar eskuratuko luke Andoain. Hori Andoaingoa, beraz horren nabarmena EH Bilduren igoera, Gasteizko kasuan ere EH Bildu lehen indarra oraingoz, botoen 160 zenbatuta, 7 eserleku lituzke, PSOek 7 eta Eusko Alderdi Jeltzalea 3. litzateke eta alde nabarmenarekin gainera, 160 zenbatuta eta dagoeneko 3.000 botoko aldea aterako lioke EH Bilduk Eusko Alderdi Jeltzaleari. Gasteizko datu hori, 160 zenbatuta 3.000 botoko aldea, tendentzia baino gehiago da, dagoeneko. 37,24 azken gaurkotzean. Argi dagoena da nik usten dut, zalantzari gabe nola baiteko kautela bat euki behar dugu, ez? Baina ari gera datu bat bestearen atzetik ikusten, herri bat bestearen atzetik ikusten, eta eskrutinio ez bada ere, kasu batzutan 150, 160 inguruan dago, eta egia da horandikan gauzak aldatu daitezkela, baina maila orokor batean esan dezakegu uste duela EH Bilduk emango duela sorpresa handia, hauteskunde hauetan, ez? Hori ikusten denaren gatik, ez? Gero batzuetan agian gehiago izango da, besteetan gutxiago izango da, baina maila orokor batean uste horrela izango dela, ez? Eta gero gertatuko den beste gauza bat, eta hemen dago eukiko dugun inkognita handi bat, eta da aliantzen kontua, ez? Andoainen zorionez, ikusten da EH Bildu baduela. Durangoko datu emango dizut, 140 zenbatuta oraingo zein aliantzen kontuan EH Bilduk 9 eserleku lituzke, Eusko Alderdi Jeltzaleak 8, PSOek 2, Ezkerreko koalizioetako batek bat, eta PPek bat, alegia Eusko Alderdi Jeltzaleak gehi PSOe 10, EH Bildu gehi Ezkerreko koaliziori 10, eta PPren zinegotzia litzateke erabakigarria. Iragarri duena... Esan dute jada, euren esku badago EH Bildu alkatetzatik kentzeko asmoa daukatela. Bai, eta momentu honetan gertatu daiteke ikusi barko da PPrekin ze gertatzen den. Zetiagian sorpresera ematen gara ere PPrekin, eta aurrek pasaren hauteskundeetan udal askotatik kanpo geratu zen, baina agian orai aurkitzen gara PP berriro udal batean edo bestean, berriro ere udalen batean sartzen dela, ez? Orduan, ikusi barko dugu horrekin ze gertatzen den, ez? Baina egia dena da, tendentzia hori badagoela, eta zurrak izango gera, baina ikusten dena da emaitza on batzuk aurrikusi daitezkela EH Bildurentzako eta EAJarentzako aurrikusi zirenak, inkestetan aurrikusi zirenak, baina bajuagoak segurazki. Eta hor datua esanguratsua da, Gasteizen kasuan esan duzu bezala, lehen 2 posiziotan daude EH Bildu eta puntu bateko diferentzia ateratzen dio PSeri, eta kasu honetan azken eguneraketarekin EH Bildu bakarra izango litzateke 7 eserlekurekin eta PSek 6 eta EAJak 6. Esan ebeita elkarrekin batuko balira ere ez luketela gehiengoa lortuko, eta orduan lehen indarrak izango luke premia. Beraz, datu horiek ere esanguratsua dira, eta bereziki esanguratsua da EAJ 3. posizioan ateratzen dela, eta EH Bildurekin alderatuta 3 puntu erdiko diferentzia ateratzen diola. Bai, hemen aurkituko garena da ere disjuntiba berri batean, eta da orain arte aurrikusten genuen PSek EAJ babestu beharko zuela toki askotan, eta aurkituko garen disjuntiban, eta bere lehaintzaren logika horretan da EAJak PSE babestu beharko duela toki batzuten aliantza horrekin jarraituko badute, ez? Eta Gasteiz izan daiteke horietako kasu bat, ez? Bai, nik uste dute berretxiko balira datuak, joera aldaketa honek erakusten duela,
Euskal Herrian aldatzen ari direla gauzak, eta EH Bildu egonkortuko litzateke EAJ-ari hegemonia lehiatu nahi dion alderdi bezala, ezta? Eta udalerri askotan, ikusi beharko da EAE kopuru absolutuan, zinegotzi kopuruan bazen jada EH Bildu zinegotzi gehien zeukan alderdia, ikusi beharko da orain daukan joera honekin, igoera honekin, ere bihurtzen den alkate gehien daukan indarra. Horrek aldaketa handia ekarriko luke, batez ere, behin eta berriro esaten dugun moduan, orain erakunde asko hartzeaz gain, horrengo hauteskundetara begira ere indar posizio batetik abiatuko litzatekelako. Ikusten ari garen datuak, orain arte, benetan dira, joera aurre ikusten zuten inkestek, ez da, baina horrelako dik inola ere ez. Begira, zenbaketa aurrera doa, Garazi, gogora ditzagun 4 hiriburuak eta zenbatua dagoen portzentajea. Bai, Gasteizen zenbatua 177,74 dago, eta hauexek dira emaitzak, 7 zinegotzi Euskal Herria Bildurentzat, PSOE-rentzako 6, EAJ-rentzat 6, PP-rentzat 6, eta Elkarrekin Podemosek 2. Bilbon, bestalde, apurtxo bat gehiago zenbatua 177,79, EAJ-ak 12 zinegotzi Euskal Herria Bilduk 6, PSOEk 5, PP-ek 4, eta Elkarrekin Podemosek 2. Donostian 177,76 zenbatuta 8 zinegotzi, lehen indarra Euskal Herria Bildu, bigarren indarra 8 zinegotzirekin ere bai EAJ, oraintxe aldatu eginda, hortxe dabiltza dantzan, 2 indarrak 8 zinegotzirekin, hirugarren indarra PSOE 6 zinegotzirekin, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Iruña moteltxeago dijoa kontua, 136 dago zenbatuta, lehen indarra EH Bildu izango litzateke 9 zinegotzirekin, eta 8 eukiko lituzke UPNek, bigarren indarra PSOEk 5, PPek 2, Geroa Baik 2, eta zurekin Nafarroak 1. Horiek hiriburuetako datuak eta joera orokor horrentzat balio duena Hego Euskal Herriko datuak bilduta, naizen eskaintzen ari garen datua hori gogoratu, naiz.eusen datuak jarraitu aldituzuela etengabe, 176 zenbatuta, udala hauteskundei dagokionez zegoaldean, aldaketa egon daiteke lehen indarrari dagokionez bototan eta boto portzentajean ere, izan ere, EH Bildu une honetan agertzen zaigu botoen 28%arekin, Hego Euskal Herriko emaitza guztiak batuta, eta Eusko Alderdi Jeltzalea puntu bat gutxiago 27 pasatxorekin. Orain dela 4 urte behiratzen badugu, 4 puntuko aldea Eusko Alderdi Jeltzalearen alde zen, eta orain puntu bat EH Bilduren alde. Hori urte honetan agerri zaigun datua, zenbatu 176 eta dagoeneko 244.000 boto jaso ditu EH Bilduk, 236.000 Eusko Alderdi Jeltzaleak. Hori zenbaketaren 176arekin ari gara. Datu gehiago, Garazi? Bai, herrietara joango gara, 185 zenbatu dute Azpeitian, Euskal Herria Bilduk 10 zinegotzi eskuratuko lituzke, EAJak 7 eta PSOEk 0. Olatu berdez hitz egiten zuten EH Bilduko ordezkariek, orain zenbaketa falta da, baina antzematen da zerbait. Bai, eta adibidez, oraintxe Azpeitiko datua aipatu berri duzuela, Julenek esaten zuen, ezta? Toki askotan ikusi behar dela, EH Bilduri kudeaketak zein neurritan egiten dion mesede edo saria jaso duen, Azpeitirena, Nagore Alkortarena izango litzateke kasuetako bat, jada iaia 100% zenbatuta oso emaitza honak jaso bai ditu, eta badirudi jasotzen ari garen datuekin berretsi dezakegula jada olatu berde hori errealitate bihurtzen nahi dela. Berde edo urdinska, orain rebrandinarekin urdinska data. Ezagutzen hautene badakite kolore kontuetan, ez zaidala komeni sartzea. Baina ordu honetan esaten arena, hegoaldeko 4 hiriburutatik 3 EH Bildu ageri da lehen indar gisa. Gasteizen 185 zenbatuta, Donostian 175 zenbatuta, Iruñan 140 zenbatuta. Dagoeneko zenbaketa aurrera doa. Bai, beste datu bat jaso dugu, 101 zenbatua dago Oñatin, esaterako Euskal Herria Bilduk berretsi du gehiengoa, 11 zinegotzi eskuratu ditu, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 6. Esare zen, Julen? Ez, badoala, konfirmatzen ari dela, eta esaten genuen aleno, ari gera hemen ordenagailuarekin herri bat sartu, bestea sartu, eta ikusten ari geran tendentzia hori da, eta orduan ja ez da tokiren batean gehiago biltzen ari dela EH Bilduren bozka gehiago bestea baino, baizik eta maila orokor batean gertatzen ari dela, Bergararen kasua ere aipatu nahi dut, 10
zinegotzi ematen dizkio orain artean orain arte kontatu den kopuruarekin, ez, beste kasu bat, ez. Edo galdaka hobera handikan oso bajo dagoela, baina EH Bildu hor goian mantentzen dena, ez. Ikusteko dago Durangon zer gertatzen den, uste torre eukiko degula nolabaiteko bataia handi bat. Eta gero, nik uste Gipuzkoako korrean. Durangon esango dugu, 77 dagoela zenbatua, une honetan, 9 xerleku EH Bilduk, 8 Eusko Alderdi Jeltzaleak, 2 PSek, bat ezkerreko koalizioetako batek, beste bat PPek eta Elkarrekin Podemos ez litzateke udalean sartuko botoen uneko 4,52 oraingoz duena, eta beraz, kanpaina horretik esan denarekin behintzat, litekena da Eusko Alderdi Jeltzaleak, PSO eta PPren babesarekin alkatetza hartzea, horretarako prest baldin badaude. Hori da ikusi barko duguna, abertze gertatzen den, ez? Abertze beraien aliantza horretan ze gertatuko den. Bai, hor ikusten dena da, hor arrasateko datuak ari naiz begiratzen, eta EH Bildu da lehen posizioan, eta 6 puntu ateratzen dizkio EAJ-ari. Alegia, horrek suposatzen du EAJ-ak derrigorrez paktatu beharko duela PSE-rekin hainbat alkatetza mantendu alizateko. Eta horrek agerian uzten du azken finean, EH Bilduk zernako gorakada ezagutzen duen, eta ez da berdina lehen posizioan edo bigarren posizioan iristea, zera azken finean horrek derrigortzen ditu oposizioko alderdiek paktu batzutara iristea. Lehenengo eta bigarrenen arteko postuen lehia horretan, aipatzeko Amurrion, 74 zenbatua, EAJ-ak 8 zinegotzi eskuratuko lituzkela, bozken 29,76, baina Euskal Herria Bildu bigarren indarra dago, 36,17an 7 zinegotzirekin, beraz ikusi beharko dugu oraindik ere zenbaketak aurrera ginala, zer gertatuko den Amurrio aldean ere bai. Amurrio izan duzela orain agurain, aipatuko dunik, kanpainan hartu zuelako, sona, Aitor Estebanek propio PS eta PPko herritarrei edo hori bozkatu dizuten herritarrei eskatzen zien botoa emateko, EH Bildu edo EAJ zer nahi zuten, botoen 73a zenbatuta, EH Bildu lehen indarra, 7 xerlekurekin 4 puntuko aldea Eusko Alderdi Jeltzaleari, eta zinegotzi batena, PSek ez luke izango inolako zinegotzerik hor, esango du, orain dela 4 urte, 17 botoatik izan zela lehen indarra Eusko Alderdi Jeltzalea, eta oraingo zenbaketa aurrera doan neurrian behintzat, tarte dezenteko ari zaiola ateratzen EH Bildu. Olako beste aldaketa bat, eman daiteken herrietako bat. Baitu, agurain aipatu duzula, nik uste dut kanpaina osoan, orain ikusten ari garen datuak aurre ikustea albidetzen zigun bakarra, zela inzuzen ere ikustea EAJ normalean egiten duen kanpainatik oso kanpo. Agurainekoa izan zen adibide bat non Aitor Estebanek modu zabalean eskatu zituen PPren eta PSOEren botoak, eta gero, kanpainak une batzuetan eduki duen zikintasun hori, baita fake newsetara jota, eta benetan gure herrian eta inon desiragarriak ez diren teknika horiekin, nik uste dut urduritasun horrek ematen zizkigula zantzuak orain ikusten ari garenarena, ezta? Ikusten ari garelako, nik esango nuke, nik badaramatzat jada hauteskunde gau batzuk, zuek ere, eta gainera toki ezberdinetan, ez da Julen, eguzki guke partekatu dugu mairen bat edo beste, eta horrelakorik sekula ez dugu ikusi. Eta herri honetan gainera askotan aipatzen zen, ez da? Azkenean EAJak beti irabazten dituela hauteskundeak, eta nik uste dut gaurko gaua behintzat, badela nabarmen joera aldaketa baten lehen eguna. Datu bat, Orio, 100 zenbatua. Bidali digunak ez sinistikua idatzita. Bidali digu, Garazi? Hori da bai, 100 zenbatuta esan dako moduan Euskal Herria Bilduka 10 zinegotzirekin irabazi du, 4 zinegotzi gehiago eskuratu ditu, EAJak 3 zinegotzi, 2 gutxiago, PSOek 0, bat zeukan bakarra galduko luke, eta PPek ez du eskuratu. Bototan, atera kontuak, orain 4 urte, EH Bilduk 1200 boto inguru zituen, eta 1130 inguru EAJak egun botoko aldea zegoen, bien artean gaur 100 zenbatuta, ia 2000 boto EH Bilduk, 700 piko Eusko Alderdi Jeltzaleak. Ikusi gabea. Bestelako kontua nabarmentzekoa Gernika Lumotik dator, WhatsApp mezu bat izan da. Euskal Herria Bilduk 2844 bozkarekin irabazi du, Gorroñok 2628 bozka eskuratu ditu, 200 piko bozkako margenarekin, eta EAJak 2489, beraz lehen indarra Euskal Herria Bildu Gernikan ere. Datu ofizialetan ere bai, 180 zenbatuta da dutelako Gernika Lumon, eta lehen indarra EH Bildu, 6 zinegotzirekin, guztiontzako herria, Gorroñoren hautagaitza ere beste 6rekin, Eusko Alderdi Jeltzalea 5ekin
kasu honetan, eman daiteken ez dakit horretarako preste egon daiteken Eusko Alderdi Jeltzalea, Gorroña babesteko EH Bildu goberna ez dezan. Horre ikusi beharko genuke... Hemen testu ingurenek ere jartzen du, ez? Biharamunean, estrategia bat ere izan daiteke, alde neurrian apaldu, ez? Esaten ari garen EH Bilduren aurre pauso hori. Seguru. Nik uste dute alegin hori nabarmen egongo dela. Orain arte ere ikusten genuen inkestetan bazegoen mezu bat orokortzen zena eta zen EH Bildu asko igotzen dela, baina gero ordea errentagarritasun gutxi ateratzen diola egoera horri, ezta? Nik uste dute toki askotan errentagarritasuna berez datorrela, emaitza bere kasa badelako alkatetza hartzeko modukoa, baina egia da, nik uste dut EAJaren esku badago, eginduko dela beste aliantza hoiek bideratzen. Horre Durango eta horrelako herrietan ikusteko dago, zen naiz eta EH Bilduko oso emaitza ona eskuratu igota bizinegotzi, lehen aipatu dugun, ez da, ezker subinanistaren espazio hori zatituta joateak eta PPk zinegotzi hori ateratzeak galeraziko lioke agian alkatetza eukitzea, ezta? Bueno, plaza asko aztertzeko dino. Bueno, plaza horietako bat, Andoain da, Andoaingo emaitzak esan dizkizuegu, EH Bildu lehen indarra, 8 zinegotzirekin, PSek 5, orain arte alkatetzan zen PSE, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 3, 5-8, elkarrekin Podemosek beste eserlekua 8rekin beraz, bertako alkategaia, EH Bilduren alkategaia, Andoni Alvarez, okarrik ezean, alkate berri izango dena. Andoni Alvarez, kaixo Gabon? Gabon. Eta zorionak? Eskerrik asko, eskerrik asko. Esai guzun, nola hartu duzu emaitza? Susmoa bagenun, azkeneko hilabetetan eta kanpainan, emaitza ona lor genezake da, baina parte hartzea jetxida da ikusita, kezka ere bagenun. Baina, emaitzak mai ez mai jasoa da, ikuste genuen gu ez gina da jeisten, da gaina igotzen ari gina da, eta beste jeisten aitzia da, eta pixkanaka, esan dezagun, sinistuz jungea da. Eta, normalean, aginte makila EH Bildurentzat? Bai. Gure helburu hartan, gaur egun gobernuan daudenak, hau da, PSek eta PNVek ez eukitzea gehiengoa, hau da, ez eukitzea 9 zinegotzi, eta 8 gelditu dira, eta ondorioz, Podemosek ez dakigu zer egingo duen, baina Podemosen abstentziarekin ere gu izango gineke gobernatzen dugun taldea gure herrian. Bueno, Andonik, ez dakit kanpainan zehar, herrian nabaritu duzue, babes hori emaitza hau izan zitekela, edo azken 4 urteko udaletxetik, PSek-idatutako udaletxe horretatik egin den kudeaketaren ondorioz, edo? Guk azken astentan, jaso dugu da, aldaketaren nahi hori, ez? Eta ez bakarrik gure EH Bilduko boto emailetatik, baizik eta PNV-koak edo PSOE ingurukoak izan zitezken boto emaileak ere aldaketa horren nahi adierazten ziguten, eta horiek egiten ziguten baikor izateak. Baina aldi berean, duela 4 urte, inoizko emaitzarik onena da atera genuen, baina inoiz ez EH Bildu, baizik eta alderdi guztiak kontutan hartuta, duela 4 urteko EH Bilduren emaitza izan zen historiako emaitzik onena, eta hori gainditzea zaila ikuste genuen, baina gaur lortu dugu eta oso pozik gaude. Andoni Alvarez gaur ospatu, eta bihartik gaurrera lanera, lanari egin beharko diozue, behonda izuela. Eskerrik asko zuei. Gabon pasa, garazi datu gehiago, gogoratu ditzagun. Hiriburuei begira azkar bat emango diogu, izan ere zenbaketak aurrera dijoa, Bilbotik hasiko gara 197 zenbatua dago, EAJak 12 zinegotzi eskuratuko lituzke, 2 gutxiago, bigarren indarra Euskal Herria Bildu 6 zinegotzirekin, 2 gehiago, hirugarren indarra PSOE 5ekin, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Gasteizen 195 zenbatuta Euskal Herria Bildu lehen indarra 7 zinegotzirekin, bigarren indarra PSOE 6rekin, PPek 6 eta EAJ 4. indarra izango litzateke une honetan 6 zinegotzirekin, Elkarrekin Podemosek 2. Donostian 197,41 zenbatuta, EAJak 9 zinegotzi, 1 gutxiago, gora egingo luke EH Bildu, bigarren indarra izango litzateke 8 zinegotzirekin, 2 gehiago, hirugarren indarra PSOE 5ekin, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Iruñan 160 zenbatuta, lehen indarra Euskal Herria Bildu 9 zinegotzirekin, UPN bigarren indarra 8rekin, PSOE 5, PP 2, geroa 2 eta
zurekin Nafarroa, bat, eta herrietara begira, Bizkaialdean 100 zenbatuta dago Lekeition, Euskal Herria Bildu 7 zinegotzi eta EAJak 6, Zaldibarren ere 100 zenbatuta dago, Euskal Herria Bilduk 6, EAJak 4 eta PSOEk 1. Eta uste dut, Durangora begira jarri bergarela segidan, izan ere, orain bertan ez ditut eskuartean datuak, baina esango nuke eguneratu direla, eta lehen indarraren forma aldatu dela, begiratuko dut, eta segituan emango dizuet. Ba, ez hementxe Durango. Badaukate, Durangoko hemen. EH Bildu jarraitzen du izaten lehen indarra, ez? Kontua da, horra aliantza kontuak eta aipatu ditugu, eta EAJ pres baldin badago behintzat, PSOEren eta PPren botoekin, gehiengo absoluto izango luke, eta beraz Garrastatxuren hautagaitza hori kendu. Bai, une honetan EPSren botoekin okerrezpanagoa, ez bai, PPre beharko luke. Alare ziurtzaten baten ari gara hori, baina ez du zertan ala izan, ez da? Bueno, esan dute, hori ala da, gainera... Baina EAJak PPren botoarekin kentzea Garrastatxu ere, badu prezio bat, ez? Bai, noski daukala. Badago elementu bat, eta da, kanpainan zehar EAJak nabaritu du, bazegoela dinamika bat EH Bilduren alde, eta horrek urduritasun puntu bat eragin du, agresibitate bat ere bai, joko zikina ere kasu batzutan ere aplikatu du, hainbat kasuren inguruan, eta hor ikusten ari gerana da, importantea izango da, etorkizunari begira, ez bakarrik hauteskunde begira, baizik eta urrengo urtei begira, zen diren dinamika nagusiak. Eta hor, dinamika nagusia da azken finean EH Bildu goranzko joera batean dagoela. Eta horrean, gainontzeko alderdiak, eta bereziki ari naiz pentsatzen alderdi sozialistari, hasiko da planteatzen azken finean ia ordura arte eduki duen aliantza estrategiko hori EAJarekin ia interesatzen zaion, ala ez, ia etorkizuna daukan, ala ez. Eta orduan, egon gaitezke situazio batean non hasiko den bihurgune hori hartzen. Orduan, gerta daiteke udalerri batzutan adibidez, alderdi sozialistak ez paktatzea EAJarekin ahalbidetuz azken finean EH Bilduk alkatetza horiek eskuratu ditzan edo berreskuratu ditzan, ez? Beraz, iduritzen zait perspektiba pixka bat hartuta, uste dut alderdiak ere irakurketa hori egingo dutela eta aliantza sistemak ez behar bada jarraian, baina hemendik 4 urtera aliantza sistema horrek aldaketa esanguratsuak ezagutu ditzazkela. Nik ustean dute, zuk diozunaren bidetik eguzki, segurasko bihar jarriko direla o garela o denok 4 urte barruko egoerari begira. Eta aliantzak egingo dira 4 urteko perspektiba batean, seguraski ez. 4 urteko perspektiba horretan, momentu honetan EH Bildu indartsu dago. Eta EAJak argi dagoena da Durangok adibidez, Durangoren kasuari gera aztertzen, ez? Durangon 2 zinegotzi gotzen ditu EH Bilduk. EH Bilduren arazoa Durangon ez da hori, da PP sartzen dela ekuazioan. Eta horrek dena pixka bat aldatu egiten du bat, eta 2 Podemosen jetxiera bera ere, ez? Baina argi dagoena da, Durangon egon denean, emaitza honak lortu dituela. Galdaka orandikan eskrutinio bajoa badago ere, 60% gabiltza momentu honetan, eta Galdakao kokatzen ari da 10 ordezkarirekin, eta hurrengoa EAJ da 6 ordezkarirekin. Arrigorriaga, beste Bilbo inguruko beste herri bat, momentu honetan, Arrigorriaga bertan ere, eta eskrutinio altu batekin, EH Bildu dago lehen indarra zela, ez? Ari zaretera ez, aliantzak eta noski gogoratzen badu, Juan Carlos Izagirrek alkatetza galdu zuenean, 200 boto gora uste dut egin zuela, Joseba Sironek 16.000 botorekin alkatetza lortu zuen, da 26.000rekin ez zuen lortu. Eta gaur, oraingoz, 174 zenbatuta, lehen postuan jarraitzen du EH Bildu, gorri izan dezake. Iruditzen bazaizue, foru hauteskundei begira jarriko gara ere bai, 155 zenbatuta dago Gipuzkoan honez gero, 22 eserleku eskuratuko lituzke Euskal Herria Bilduk, EAJak 16, PSOEk 9, Elkarrekin Podemosek 2 eta PPek 2. Lehia astua Gasteizen, baina Araban ere hortxe dabiltza zenbakiak dantzan, EAJak 15 eserleku eskuratuko lituzkelako, Euskal Herria Bilduk 14, PSOEk 10, PPek 8, Elkarrekin Podemosek 3 eta Voxek 1. Bizkaian 171 zenbatua, PNV-ko edo EAJako 21, Euskal Herria Bildu bigarren indara 13 eserlekurekin, PSOEk 10, Elkarrekin Podemosek 4 eta PPek 3. Eta Nafarroan oraindik zenbaketa motel dijoa, beraz, aurreratzeko. Beste udalerri bat aldaketa emango dena, entzule batek bidaltzen diguna, Sopelan, Eusko Alderdi Jeltzalea zen horre lehen indarra, EH Bildu litzateke orain, Eusko Alderdi Jeltzaleak zinegotzi bat galduko lukeelako, eta EH Bilduk 2 irabazi beraz 8rekin EH Bildu, 6rekin Eusko Alderdi Jeltzalea. Beste
beste udalerri bat, joera hori, baieztatuko lukena, Bizkaian ere, izan daiteke beste bide bat delako. Gero, nik azpimarratu nahi nuke Gasteizeko situazioa. Zenbatuta daude uneko 95. EH Bildu lehen posizioan dago, bigarren alderdi sozialista, PP 3 eta EAJ 4. Eta orduan horrek aliantza sisteman eragina dauka, zeren azken finean PS eta PP batzen badira ere ez lukete nahiko eukiko, EAJaren beharra eukiko lukete, baina EAJ 4 da. Gogoratu dezagun, azken bi legislaturetan alkatetza zeukala, eta orduan politikoki asumitzea azken finean lehen alderdia desbankatzea horrelako 3 alderdien arteko pakto bat aintzat aurrera eman da, zaila da, eta gero gogoratu dezagun, abenduan hauteskunde generalak direla. Eta horrek eragina eduki dezake PP eta PSOEen arteko harremanari dagokiona, ez alegia ez zaie behar interesatzen kasu batzutan elkarrekin gobernu bat aurrera eramatea, beraz, koordenada hori ere kontutan izan behar da, zeren hemendik 6 hilabetera hauteskunde generala daude. Bai, eta hemen galdera interesgarria da, lehen aipatzen genuena, ez da? PS bigarren indarra bada, oso legitimoa izango litzateke PSek paktu orokor horren baitan eskatzea Gasteizko aldaketa, eta hori aldaketa izugarria da, benetan ikusiko bagenu Gasteizko udalean alderdi sozialistako alkate bat, ezta? Egia da, orain berretsi dezakeguna, da EH Bildu kriston emaitzak eduki dituela, baina plaza batzuetan paktuek zeresan handia emango dutela, nik uste dut orain berretsi dezakegun beste zehose dela. Goazen horietara, lehenbizi Tolosako datua garazi? Bai, Euskal Herria Bilduk bizti negotzi eskuratuko lituzke, eta EAJak 7, eta zentzurretan Gipuzkoara begira jarraituko dugu. Bederatzi eta 7 lirateke horiek, datu emango du, EH Bilduk bederatzi zinegotzi lituzke, EAJak 7 eta PSek bat, alegia, 7 gehi bat 8, bederatzi baino gutxiago. Alegia, Tolosako alkatetza ere, EH Bilduren eskutan geratuko litzake. Oraingoz, parte 190ko zenbaketarekin, dagoeneko datu oso errealak, eta 13 puntuko aldea, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean, botoi dagokion alde handia da, gogora ezagun orain dela 4 urte, 4.464 boto izan zituen Eusko Alderdi Jeltzaleak, 200 gutxiago EH Bilduk, eta gaur 1000 bototik gorako aldea ari zaio ateratzen ordu honetan, EH Bildu, EAJari, beraz, Tolosa, adibide nabarmen bat izan daiteke, aldaketa horrena ikusten dugu, EH Bilduk bototan ia orain 4 urteko antzeko emaitza izango duela, zertxo bai gorago, Andoainen kasuan ere ikusi dugu hori, eta aliz EAJak boto galera handia jasotzen duela, Andoainen eta Tolosan antzeko argazkia. Boto galera handia baita ere EAJak arrasaten, lehen indarra izango litzateke une honetan, 94,2 zenbatuta Euskal Herria Bildu 10 zinegotzirekin 2 gehiago eskuratuko lituzke, EAJak 8 zinegotzi eukiko lituzke, bat gutxiago, baina goazen bozkak ikustera, 2019an EAJak 4.474 bozka eskuratu zituen, eta momentuz 3.494 bozka eskuratu ditu. EAJak bigarren indarra egiten du hori, 8 zinegotzirekin esan dugu, hirugarren indarra PSE arrasaten 2 zinegotzirekin, eta Elkarrekin Podemosek bat eskuratuko luke. Hiriburuetara joan behar dugu, alderdien reakziak ere jasotzen hasiargarrelako pixkanaka, aurpegin giruak beintza goratu, Donosti, Bilbo, Gasteiz eta Iruñan ditugula Hamaika Telebistako horrezkaria. Bilbora goaz lehenbizi, Sabinetxean ia emaitza hauekin ze reakzio izaten ari diren ezagutzera, Ilara Deurreta dago bertan, Gabon? Gabon, momentuz reakziorik ez, momentuz ez dituzte adierazpenik emango, momentuz ez dakigu ez ebez egia da, itxasoatutzak adierazpen positiboa, ebaluazio positiboa egin duela, baina emaitza hauekin momentuz beste baloraziorik ez dugu, badakigu 10etan edo 10:30 Ortuzarrek hitz egingo duela, baina horren esperoan gaude, izan ere joera argia, ez da, Bizkaian ere EH Bilduk gora eta EAJak bera. Adibidez, Bilbonia 100% zenbatuta, EAJak 12 zinegotzi izango lituzke, hau da, 2 gutxiago eta EH Bildu bigarren indarra izango litzateke. Zehazki 7 zinegotzirekin eta gainontzekoak PS 5ekin, PP 3 bat gehiago lortuko luke, eta ondoren Elkarrekin Podemos egongo litzateke beste 2rekin. Eta Bizkaian joera bebai nahiko antzekoa, EAJak ondino nagusitasuna izango luke, 21 zinegotzirekin, baino 4 galduko lituzke, eta Bilduk 14 edukiko lituzke eta 4 gehiago edukiko lituzke. Orduan titular argia ez, EH Bildukora eta EAJak bera.
Eskerrik asko Aiara, hori Bilbon, Iruñera goazuzenean, bertan Leire Martinez, Zentral Aretoan EH Bilduren, hauteskunde gaueko zonaldean, ospakizun gaualdean esango dugu, ze ordu honetan, 71 zenbatuta, Iruñan lehen indarra, EH Bildu litzateke. Leire Martinez, Gabon. Kaixo, Gabon, bai, osongi erranduz. Pues hemen momentuz bozkario eta poz giroa da nagusi Zentral Aretoan. Zuk ongi erranduzun gixan Espainiako Barne Ministeritzako aplikazioaren arabera, hauesek dira emaitzak. Iruñeko udalean momentuz zenbaketa egin dute botoen 71,39 eta horren arabera EH Bilduk bederatzi eskaino izango lituzke, bi gehiago, UPNek 8, PSNek 5, PPek ordea 2, geroa bai bertze 2, eta kontigo zurekin 1. Hori Iruñeko udalari dagokionez. Eta parlamentuari dagokionez, momentu zenbaketa da 1,75,0,7 eta irabazen berriz ere Bildu 286 botoekin, jeitsiko luke pixka bat, 24, UPNek 225, PSOEk 208, geroa baik 26, PPek 24 eta kontigo zurekin 23. Horixo momentuz aplikazioaren araberako datuak. Hori dira, kontzejuetan, bale? Ez da parlamentuetakoak, bale? Parlamentuetakoak gero kontatuko dizkizuegu. Eskerrik asko Leire, eta gero itzuliko gara berriro ere horra, Gero arte. Gero arte. Amarrak jo berri. Hauteskunde gaua naiz irratian. Gabon daizuela berriro ere guztioi Amarrak jo berri naiz irratean hauteskunde gaueko saio berezia Mega Telebistaren bidez ere ikusi dezakezuena eta ordunetan esan dezakeguna. Ego Euskal Herrian 4 hiriburutik 2 EH Bildurenak izan daitezkela gaurko gaua eta gero, eta beste 2 Eusko Alderdi Jeltzalearenak. Zenbak eta oso aurreratua, eta hori gau hartzen ari den itxura beste hainbat udalerritan ere gobernu aldaketak aurre ikusteko moduko emaitzak ikusten ari gara, batuketen eraginez ikusiko dugu azkenean zenbait gauzatzen diren. Andoain ikusi dugu, Tolosa, Agurain ikusi dugu, Durangon badirudi batuketaren bidez EH Bilduko hauteskundeak irabaziarren ez lukeela alkatetzari eustea lortuko, baina gaurko albistea Gasteizen ia ziurra EH Bildu lehen indarra izango dela, eta kasu Iruñan ere zemak eta oso aurreratua eta Joseba Xiron lehen postuan garazi datuak. Hiriburu errepasoa lehenik, Gasteizen 197 zenbatuta, Euskal Herria Bildu lehen indarra 7 zinegotzirekin, PSOE bigarren indarra 6rekin, PP 6 eta laugarren indarra EAJ 6 zinegotzirekin baita ere. Bosgarren indarra Elkarrekin Podemos 2 zinegotzirekin. Bilbon ia amaitze zenbaketa 199,41 zenbatua dagoeneko, lehen indarra EAJ 12 eserlekurekin, bigarren indarra Euskal Herria Bildu 6 eserlekurekin, PSOE hirugarrena 5 zinegotzirekin, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Donostian aurreratuta baita ere zenbaketa 192 iaia. EAJak 9 zinegotzi eskuratuko lituzke, bigarren indarra Euskal Herria Bildu 8rekin, hirugarren PSOE 5ekin, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Eta amaitzeko hiriburuekin, lehen indarra 194 zenbatuta, EH Bildu 9 zinegotzirekin, UPN bigarren indarra 8 zinegotzirekin, PSNek 5, PPek 2, geroaik baik 2 eta zurekin. Nafarroak 1. Foru hauteskundei dagokionean, Araban 149 zenbatuta, 16 eserleku EAJarentzat, 13 eserleku EH Bildurentzat, 9 eserleku PSOErentzat, 9 baita ere PPrentzat, 3 Elkarrekin Podemosentzako eta Voxek 1 eskuratuko luke. Bizkaian 177 iaia zenbatuta, lehen postuan EAJ 22 eserlekurekin, Euskal Herria Bilduk 13, PSOEk 10, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek beste 3.
Gipuzkoan, bestelako argazkia, 22 eserleku EH Bildurentzat, lehen indarra 54% zenbatuta oraindik ere, bigarren indarra EAJ 18 eserlekurekin, hirugarren indarra PSOE 7 eserlekurekin, Elkarrekin Podemosek 2 eserleku eta PPek beste 2. Eta Nafarroan oraindik ere apalago zenbaketa, 16 bakarrik, baina lehen indarra UPN izango litzateke une honetan 13 eserlekurekin, PSOEk 11, Euskal Herria Bilduk 10 eta eguneratzen jarraituko ditugu datuak, baina badirudi PPek 4 eskuratuko lituzkela, zurekin Nafarroak 3 eta Voxek 2. Hori foruei dagokionean. Bai, joango gara lehenbizi Donostiko datu bat gehituko dugu, 93 zenbatuta, enpate tekniko, berdinketa tekniko batean daudelako Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu, 7 boto eskaseko aldea bien artean, boto portzentajean puntu bat bera ere, eta eserleko dagokionez, 8 zaila dirudi azken txampa honetan EH Bildu lehen postu ez luke lortuko Donostian, oso zaila litzateke, baina emandak aurrera pauso izugarria litzateke, gora ezagun, orain dela 4 urte, 15.000 botoko aldea ateraziola Eusko Alderdi Jeltzaleak EH Bilduri, eta orain 100 batzuren bueltan dagoela hori. Gaurko, titular nagusienetako bat Gasteizen izango da, oraingoz, Iruñak kentze espadio, protagonismo hori Gasteizagoaz ordea lehenbizi Nerea Gartzia, bertan Jimila saretoan EH Bilduk gaurko gaua igarotzeko hautatu duen lekuan, Nerea zer giro dago hor? Ez dugu konexio hori, jarrituko dugu hoiek jasoz, garazi datu gehiago eban bartzen dituen? Bai, herri batzuen errepaso egingo dugu, ondo iruditzen bazaizue, uneak zenbatuak dituna, Gipuzkoan esaterako Oñatin Euskal Herria Bilduk 11 eta EAJak 6 zinegotzi eskuratuko lituzke, Arrasaten ere 100 zenbatua dugu, Euskal Herria Bildu lehen indarra 10 zinegotzirekin, 8 EAJak, PSek 2, Elkarrekin Podemosek 1 eta PPek oraingoan 0, bestelako herriak Gipuzkoan 100 ere zenbatuta, Orio, 10 zinegotzi Euskal Herria Bilduk, EAJak 3 eta PSOE eta PPek ez lituzkete zinegotzirik izango oraingoan, Araba aldetik Agurain ere 100 zenbatuta dago, Euskal Herria Bilduk 7 eta EAJak 6 eta Bizkaian esaterako Zaldibarren Euskal Herria Bilduk 6 zinegotzirekin irabaziko lituzke hauteskundeak, udal hauteskundeak kasu honetan, EAJak 4 eta PSOEk 1 eta Lekeition ere baita ere 100 zenbatuta, Euskal Herriak Bildu 7 eta EAJak 6. Oso, goazen Donostira, bai, Tabakalerara kasu honetan EH Bildu ere Gipuzkoan bertan ari da gau hau ospatzen, bertara goaz, Udane Arbeo, Gabon. Kaixo, Gabon, alaxe da hemen urduritasuna eta poza ikusten dugu, momentuz ez ditugu 100 datuak, baina ikusten da EH Bildu gaientzen ari dela bai herri eta hiriburuetan eta Gipuzkako batzar nagusietan ere ikusi dugu momentuz 100 ez dela zenbatuta datuak, baina EH Bildu jeltzaleen gainetik dago momentuz. Horrek esan nahi du batzarkide gehiago izango dituela eta EIOTaren kasuan jeltzaleen kasuan batzarkide Ia gaur konexioa une baten alde egin digu, hauek ikusten ari garen datu hauek, aipatzen ari gara, joera nabarmena, pixkanak abaiestatzen joango garenak, maizei dagokionez, aurre ikusitako joera bat, esango dugu, alde horretatik ez da, sorpresa handirik ikusten, beti inkestetaz gaizkisak aritzen gara, eta, kasu honetan, joera antzemateko bidea bintzat ematen zuten, Joera bai, baina inbestekoa nindik inora ere, nik uste du sorpresa izugarria dela, nire herrian, Gordesolan estreinako EH Bilduk 4 zinegotzi edukiko ditu, EAJak 5, eta Alboko herrian, kasu honetan Araba, Aiaraldean, Artzinegan, nik uste dut joera eta bilakaera ikusteko bertako datuak oso adierazgarriak izan daitezkela. Ez guaz oso urruti, hortik ere... Estudiasutziko Artzine gaztartzen 2011-tik ona. Barkatu, eske... Lasai, zer. Balagizuz, nordun... lehenbizi, soinu bat entzungo dugu. Hau da, pozik dagoen jendea, eta pozik dagoen jende hau Lekeitiokoa da, eta Lekeitioko EH Bilduko alkategaia Ander Aldazabal da. Kaixo Gabon? Apa, Gabon. Eta zorionak? Eskerrik asko. Zorionak Lekitar guztiari. Esperotakoak emaitzak?
Ez, zuetakoak ez. Pentsatzen gendu gara justu hau gozala, bai eukidu asmua irabaztekua, honako diferentziakin, baina bai eukidu asmua, baina, impresionant. Errezak egon da ben erantzuna. Oso bosek. Hitz barik. Ba, hitza beharko dituzu, ze Ander Aldazabal izango zara Lekeitioko alkate berria? Bai. Eta, kompromiso guztizaz, ilusio guztizaz, gogo guztizaz, kresto taldia daukago horretarako. Ikusi anantxek, herritzarrak ikusi abelantzek, gero aukeratu gaituzerako, eta bante, besterik, hone ziarrentzia tokateta. Ba, Ander, behonde izuela, animo, eta izango duzu eta hemendik aurrera nahikoa lan, gaur bintzate aldela ospatu? Eso es, gaur celebra eta jartik aurrera, gaur hasiko naia lantaldiak esortzen eta martxa. Oso ondo, mila esker, gabon pasa? Baina, eskerrik asko zueri, agur. Ez ditxu. Ez esaten ari nintzen ikusteko bilakaera izugarria dela hartzea, bakigu herri jakin badela, ezta? Baina 2011an hartzinegan PPek 2 zinegotzi zeuzkan, Euskal Herria Bilduk 3 eta EAJak 4. 2019an, ordea, EH Bilduk 4 zinegotzi, EAJak 4, PPek 1. Eta oraingoan, erabateko itzule aldaketa dago, eta EH Bilduk 6 dauzka. PP desagertu da. Orduan, ikus dezagun, urte gitxitan joera nolakoa den, ezta, eta argazki horrek erakutsi diezaguke gure herrian ere PP desagertzeaz gain, zetoki askotan iaia basterreko alderdi bat bihurtzen ari da, naiz eta ikusi beharko den. Nik egia esan aurre ikusten nuen, eta hauteskunde hauetan ikusi dugu, estatutik etorri den oihartzun horretan, ere nola alderdi popularrak estatu mailan zuzenean EH Bildurekin polarizatu duen. Eta nik baneukan zalantza, polarizazio horrek hemen ere, alderdi popularren indartze bat ekarrote zezakeen. Nabaria da, hemen estrategia horrek, Hego Euskal Herrian behintzat alderdi popularrari ez diola inolako aterramendurik ematen, beste kontu bat izango da ikustea estatuko beste plazetan nola doakion. Gero hor, ari naiz begiratzen Bizkaiako mapa. Luzaroan izan da EAJaren feudo bat, eta boto kopuruan oraindikan lehen alderdia da, baina kolorea ikusten dugularik, ia hainbeste udal daude EH Bilduk non lehen posizioa daukan, ez eta EAJak, ez? Eta horrek eraldaketa importante bat suposatzen du. Eta gero horri gehitu behar zaio, behin eta berriro azpimarratzen ari geran gauza. Legia, ez da bakarrik EH Bildu hainbat udalerritan lehen posizioa dela, bizik eta bigarrenarekiko diferentzia handia ateratzen diola. Eta gero azken apunte bat, aipatu dugu saio hasieran abstentzioa gora egin duela. Naiz eta abstentzioa gora egin, boto kopurutan ere, hainbat kasutan EH Bildu gora egiten du. Eta hori elementu oso esanguratsua da. Eta hori beste hauteskunde batzutan ikusi zen fenomenoa ere izan zen. Autonomikoetan ere alasi izan zen, bai. Nik usten dut bai, ez? Justo hori esatera nindoan, ez? Eta orai azten gara eukitzen herri batzuetan euneko eskrutinioa, eta horrek ematen digu aukera konparaketak egiteko ze gertatu den bozka kopuruarekin, ziti gaude porcentajeetan hitz egiten, eta zinegotzi kopuruetan, baina ez bozka kopuruetan, ez? Eta ikusten dena da, EH Bildu igotzen dela, kasu askotan, ez gehiegi, baina zerbait igotzen dela, ez? Eta horrek baitere nolabaiteko tendentzia bat ematen dut. Gero niretzako oso importante izango dena, eta gauaren bukaeran ez dakit ikusteko aukera izango dugun, baina da, bi blokeen arteko baturak zer ematen duten, bozka kopuruetan. Hau da, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban kasu, Nafarroako errealitatea ustu delako beste bat dela, beste bloke batzuk existitzen direla, baina kasu honetan Podemos EH Bilduren bloke horrek kopuru guziak zer eman zuen duela 4 urte, eta zer berdin EAJ PS bloke horrek zer eman zuen duela 4 urte, eta zer ematen du orain bozka kopuruetan, zeti hauteskundeak ere volatiliak dira, baina tendentziak ustet importanteak direla, eta bozka kopurui begiratzea porcentajetatik aratago gero azterketa soziologikoagoak egiteko helburu batekin ustet importantea. Orduan, emaitzaia 100% ditugunean datu horiek ustet importanteak izango dira. Bizkaiako datuak hartuta, jada, eta zenbaketa ez da bukatu, 196an dago. Duela 4 urte, EH Bilduk 122.000 boto lortu zituen. Dagoeneko 130.000 baino gehiago dauzka. Dagoeneko, eta zenbaketa ez da bukatu. Eta hori Bizkaiari dagokionez bakarrik.
Beraz, datu horiek azkenean berresten dute azkenean behin eta berriro azpimarratzen dugun. Bueno, esango dugu Iruñaren kasuan, 83 zenbatuta UPN litzatekela lehen indarra, orain arte zenbaketa guztian EH Bildu izan da lehen indarra, azken zenbaketa horretan UPN hartu dio aurre ikusiko dugu ze garapen dauen, Gasteiz joteko tanginan, geroxoago saiatuko gara, beste konexioren bat egiten, baina telebistako unitate mugikor hauekin, hortxe, Iruñan ez, datu hori da azkena aldaketa hori eta honek bai ekarri dezakez, oraingoz UPNek 9, EH Bildu 8, PSOek 5, PPek 2, gero abaik 2, eta Elkarrekin Podemosek 1, Bildu gehi, PSE 13 gehi gero bai 2 15, Podemos 16, baturak emango luke, PSN nahiko balu. Bai, giltza PSNek, baina horre gertatu dena Iruñean da gauaren hasieran esan duguna, ezta? Batzutan zenbaketa aurrera joan ala, kriston emaitzak zeuzkan EH Bilduk, lehenengo indarra zen nabarmen, eta orain ia bukaerara iristen ari garenean, joera hori aldatzen ari da, ezta? Horrek ez du esan nahi, datua ez denik ala ere izugarri ona. Eta giltza PSNren esku geratuko da, baina gogora ekarri behar dugu, eta ikusi behar ditugu, baina datu guztien arabera, PSNek ere EH Bildu beharrezko du foru gobernua mantentzeko. Orduan hori ikusi beharko da, nola josten diren akordio horiek, akordio global bat posiblea izan daiteke, eta nik uste dut hor EH Bildu gainera ikusita, eta nik uste dut PSNek hausnarketa epe luzera egin beharko lukeela, arnaz luzeko hausnarketa bat, eta ikusita EH Bilduko orokorrean daukan joera, nik uste dut, eurentzat oso interesgarria izango litzatekela nolabait aliantza hori ondo jostea eta epe luzera begiratzea. Beste kontu bat izango da, Madriletik ere ze agindu datozen eta han ere irakurketak nolakoak diren. Hor PSNek nabarmen esan zuen helburua Iruñan lehen indarra izatea zuela, nabarmen ez da lortuko halakorik. Elmasaizek behin eta berri horrepikatzen zuen hori zela helburua eta bere buruari botoa ematea alkatega izateko, hori nabarmena da ez dela gertatuko. Ikusten dugu nahi, Iruñan oraingo zupen buruan izan da, Kristina Ibarrola alkatez izateko modu bakarra indarra arrurerakoien arteko akordioa dela, baina esaten zenuena, Nafarroko parlamentuan ere, badakigu pentsa daiteke EH Bilduk ez lukela utziko Javier Espartza Nafarroko lehendakari izaten, baina Maria Txibit ez da lehendakari izango EH Bildu nahi ez badu. Ez karta hori nola jokatzen den nolako negoziazio batean? Noski. Nik uste dut EH Bilduk aurreko legealdian esfortzu bat egin zuela eta onartu zuela azken finean PSNek jokaldi hori egin izana. Alegia EH Bilduk Txibite sustengatu legebiltzarrean eta aldiz PSNek bere kandidatu propiori bozkatu zion eta horrek ahalbidetu zuen UPNek alkatetza berreskuratzea, ez? Kasu honetan uste dut EH Bilduren posizioa askoz ere irmoagoa izango dela eta esango dio, nahi badu Txibite gobernatu ezinbestean Asiron babestu beharko du Iruñako alkate gisa. Ikusiko degula, ez? Nik nahi nuen argazkia zen Asironek irabazten zuena eta ez zuena nolabait kontrakoa oso zaila izango zelako, baina nik ez dut hain argi usten dute zaila izango duela bigarren indarra izanik alkatetza lortzea, baina ikusteko dago, baina nohandikan ere eskrutinioa zenbaten dago, momentu honetan. Oso aurreratua. Ikusten ari gara puntu erdiren bueltan dagoela Ibarrola eta Asironen artean, puntu erdireko aldea dagoela, eta hor txibiliko da dantzan, bihotza justu-justuan daukaten. Oraintxe, 185 batuta, UPNek boten honeko 29,38, 28,19 EH Bilduk bien arteko boto aldea, 1000 boto ingurukoa da, UPNren mesedetan. EH Bilduk kasu honetan 2019an lortutako 26.000-tara gerturatzen ariko litzateke, gainditzeko bidean ere agian baiz, oraindik 185 zenbatua eta dagoeneko 24.000 boto baditu EH Bilduk. Puntu baten inguruko tartea daiteke bien artean UPNren mesedetan. Baina hor diferentzia onditzen ari da UPNren alderako. Bai. Eskutinio aurrera doan enean. Hor nabaitzen da hasieran zenbatu diren... Segurazki UPN izango da lehen alderdia. Eta esan duzun bezala oso importantea zen Asiron lehen posizioan iristea, zeren PSNek bere alde bozkatuta ere, azken finean horrek bermatzen zion alkatetza kasu honetan,
suposatzen du PSN-aren jarrera askoz ere proaktiboa. Aktiboa, orain implikazio bat eta lehen ez. Bueno, hala ere, nik uste dute Nafarroan ere nabarmena dela gauzak asko aldatzen ari direla. EH Bilduk bere sasoian apustu ausar bat egin zuen, eta oso nabarmen esan zuen apustu horren helburua zela PSN erregimenaren ekuaziotik ateratzea. Horrek albidetu du Nafarroan gauzak pitxinka aldatzen joatea, eta ikusi beharko da zein neurritara arte dagoen heldu kontua, benetan Ibarrola eta UPN Iruñeko udalean lehen indarra badira, PSNek urrats hori emateko. Esan dudan moduan, estrategikoki egin beharko luke irakurketa, eta ez hori bakarrik, benetan indar aurrerako gisa kokatu nahi badu bere burua, eta gogoratu behar dugu, Madrileko ikuspuntu batetatik begiratuta, eta badakigu Nafarroan PSNren aginte makila askotan Madrilen ere egoten dela, EH Bildu izan da ezinbesteko alderdi bat eta indar bat Madrilen egon alizateko gobernu aurrerakoi bat, ez da? Eta inkesta guztien arabera, laster dauzkagu ere Espainiar estatuko hauteskunde orokorrak, eta horre ere, Sánchezek behintzat gobernua mantendu nahi badu, EH Bildu beharrezkoa da momentu honetan inkesta guztien arabera. Orduan, ikusiko dugu horre nola kokatzen diren piezak, zegia da, solaskidek esaten duten moduan Asiron lehenengo izateak asko erraztuko lukeela guztia, baina, hau ez da behin betikoa Ibarrolak irabazitar. Eta gero datu interesante bat, EAeko 3 hiriburuetan EH Bildu gora egiten du botoetan. Eta hori elementu esanguratsua da, posizioaz aparte. Gasteiza joan behar dugu momentu batean, Jimi Jase aretora, bertan EH Bilduren hauteskunde gauan, Nerea Gartzia, gaixo Gabon, zegiro? Gabon, postasuna eta urduritasuna nabaritzen da hemen Jimi Jasen EH Bilduk antolatutako ekitaldian. Hainbat militante hurbildu dira Jimi Jasera, eta aipatu dituzte azken emaitzak, oraindik 89 botoen ehunekoa zenbatu dute, aipatu duzuenez EH Bilduk irabaziko luke Gasteizen, eta adierazi dugunez hemen festa bat da, oihuak entzuten ditugu, posa eta urduritasuna amaierara heldu arte. Eskerrik asko Nerea, Gasteizko datuak, botoi begiratuta. EH Bilduk orain 4 urteko antzeko boto kopurua izango du, zertxo baite gora. PSek galera txiki bat, 2000 boto ingurukoa, boto osoetan, ari gara. PPek ere galera txiki bat, apurra, 1000 boto ingurukoa. Eusko Alderdi Jeltzaleak gutxienez 7.000 boto galduko ditu. Gertatzen ikustelari geran gauan parte handiena dago EAJaren gainbera handi batean gaudela. Orduan horrek egiten du eszenarioa erabat, mapa politikoa erabat aldatzen du, ez? Eta nik uste hor dagoela, Ortuzarrek kanpaina osoan zehar beldurra handia zuen abstentzioarekin, erakutsi du beldurra handia zuela abstentzioarekin, eta ikusi da abstentzioak izugarrizko kaltea egin diola EAJari. Bai, eta gainera gaur egunean zehar parte hartze datuak besterik ez geneuzkanean, eta ikusten ari ginenean Gipuzkoa erdialdeko herri askotan hain zuzen ere parte hartzea basua izaten nahi zela duela 4 urteko hauteskundeekin alderatuta, zalantza hori geneukan, ezta? Eta egin dugu irakurketa, kanpainan ikusi gunaen arabera, inkesten arabera, seguruenik abstentzioak EAJari kalte gehiago egingo ziola, eta ez da EH Bilduri, EH Bildu igotzen da bozketan, eta joera hori izugarria da, eta nik uste dut asko azaltzen duela, esan bezala azken kanpainaren bukaeran ikusi dugun urduritasuna, joera aldaketa honek askorako emango duelako ere aurrerantzean. Hor, Bilboren kasu hartzen badugu, EH Bilduk 3.000 boto irabazi ditu, eta PNVek 17.000 boto galdu. Aurreko hauteskundeekin alderatuta. Beraz, horrek erakusten du azken binean, lehen komentatzen zen hori, ez? Joera horiek oso nabaria dira Bilbo bezalako udalerri batean. Pentsatu behar dugu, aurreko autonomikoetan jada, EAJ 50.000 boto galdu zituela, Osea, joera hori da egonkortzen den joera bat, eta hauteskunde egonkortzen diren joerek, are esangura handiagoa daukate, soziologian oso jakina den modu. Goazen emaitzen errepaso bat egitea, gure entzulei gurrarazteko, dagoeneko zenbaketa oso aurreratua dugulako hiriburuen kasuan gutxienez,
Garazi? Hala da bai, zenbaketa amaitu da Bilbon, esaterako 12 zinegotzi eskuratu ditu EAJak, bigarren indarra EH Bildu da 6 zinegotzirekin, PSOE hirugarrena 5, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2, Gasteizen ere amaitzear dago zenbaketa, eta momentuz behintzat lehen indarra Euskal Herria Bildu izango litzateke 7 zinegotzirekin, PSOek 6, hirugarrenean PPek 6, EAJ laugarren postua baita ere 4rekin eta Elkarrekin Podemosek 2 zinegotzi eskuratuko lituzke. 196 zenbatuta Donostia, EAJ lehen indarra 8 zinegotzirekin, berdinketa zinegotzietan baita ere Euskal Herria Bildurekin, bigarren indarra 8 eserlekurekin, hirugarrena PSOE 6 zinegotzirekin, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Mantxoago dijoa Iruña zenbaketa, baina aurreratua dago enezkero. Barkatu Garazi, izan ere festa giroan dagoen beste bat sartu behar dugulako gurera. Arrasatera goaz, Maider Morras, keixo gabon daizula? Bai, arrasatera joan behar dugu, bai, berehala izango dugu konexio hori, arrasaten zarata eta soinua esan digute dagoela, Maider Morras EH Bilduren alkate gaia eta Laister arrasateko alkate berria. Gabon? Gabon danoi. Eta zorionak? Eskerrik asko, mil esker. Pozik, emaitzarekin suposatzen dut? Oso pozik, oso unkitxuta eta gure komunidadia zoratzen. Esperotakoa da, aldaketa hori, jotatzen alkatetzan orain arte, aldaketa espero zenuten, aldaketa hau? Nire ikuspuntutik, zintzotasunez irabaztea baizan aukera bat, baina hainbeste margenekin ez. Beraz oso posi gauz. Hor bazen ez, kanpainan ikusi genuen, egun berean izan zen gainera EH Bilduren kanpainako ekitaldi nagusetako bat arrasaten, EAJarena ere bai, plaza lehiatua zen, bi alderdientzat. Bai, oso lehiatua. Kanpainaren hasiera hemen izan zen, bai, kotxea 200 metrotara, eta horrek bai zer esan handia mutauen. Adierazgarri izan, bai. Orduan esan zenuen, mitin hartan entzun genizun, iragarri zenuen, hau gertatuko zela? Bai, gure energia guztia 4 urtetan horretara joan da, herria hau berreskuratzera eta herri honi berebiziko bizisa eta alaitxasuna ematera. Azken urtietan nahiko triste ibili garata. Maider Morras, zorionak eta animo, hemendik aurrera duzuen lanean. Mila eskerrik asko, bihotzetik eskerrak. Ondo gabon pasa, Arrasatetik Iruñera goaz, Iruñan Leire Martínez, gabon berriro. Gabon, zer moduz, zentralen gaude EH Bilduko egoitzan, hemen poza nagusi alaitasuna eta nervioak ere, batez ere nervioak horrelako gau luze batean, eta gurekin dugu Garbine, Bilduko zinegotzia, gabon Garbine? Gabon. Momentuz oraingo datuen arabera, azken datuen arabera, Iruñeko udalean UPNek 9 zinegotzi izango lituzke, EH Bilduk 8, PSOEk 5, PPek 2, geroa baik bertze 2, eta kontigo zurekin 1. Momentuz hori da, botoen zenbaketaren 86%. Garbinezak ze sensazio duzun, nola bizitzen ari zaren gaua? Gau intensoa izaten ari da, eta luzera joko du gainera intentsitate honek. Eta, gu momentuz ilusio handiarekin, eta ikusita, EH Bildu nolabait gorako joera daukala, esan genuen, eta orain gaur baiestatzen ari gara, gorakada hori udal guztietan, eta noski Iruñeko udalean ere bai. Eta, momentuz 8 ematen digute, baina gaua luzea izanen da, eta ikusiko dugu. Hori da, mila esker Garbine, momentuz gogora dezagun 86 zenbatu dela eta oraindik ikusteko dago, ez? Hori da, orainik mai nahikotxik falta dira, orduan, 100koan egon arte, ikusiko dugu. Momentuz berri onak eta poza hemen zentraletik EH Bilduk erabili duen egoitzatik zentraletik. Eskerrik asko Leire, zenbaketaren azken txampa hortan, tarterik handienean EH Bildu izan da horretik, Joseba Siron alkate izateko bidean ere aukerak izan dira, honezkero hemendik aurrera zaila dirudi, zenbaketa aurrera doalako, tarteak gero eta handiagoa delako UPNren mesedeetan, eta ez bada bintzat
bueno, geroko eztabaidetan edo elkarrizketetan bestelako akordio hori lortzen bide hori egiteko, bide erreza ez luke izango behintzat. Alderdi begiratuta ze itxura hartzen ari zarete, ikusi dugu EH Bildu hiriburu guztietan lehen edo bigarren indarra da, Bilbokoa. Kuriosoa da, Bilbo eta Bizkaia Bilbo ingurua Euskal Herritarren erenan bizi da eta gauzak erabakita daudelakoan edo agian kanpainan protagonismo txikiena edo hartzen duena ere bada, hor aurrera pauso nabarmen batera ematen du EH Bilduke Bilbon bizi negotzi gehiago izango ditu eta bigarren indarra izango da. Urrun oraindik lehen postu horiek lehiatzetik, baina ez da hor joera baten norabide bat ageri da. Gero behiratuko dugu, Bilbo inguruko herria handietan ere zer den, baina... Bai, eta kasu honetan, inkestek behin eta berriro azpimarratzen zuten, aburto egongote zen gehiengo osotik hurbil, ikusten dugu nola EAJak bi esarleku galtzen dituen, EH Bilduk bi irabazi, PSek eutsi egingo lioke, bueno, eusten dio ja, 100% dago zenbatuta, ja ez dugu hitz egin behar kasu hipotetikoan. Eta Alderdi Popularrak bat irabazten du, ezta? Eta hor somatzen da, agian, kasu honetan lehen aipatu dut, ezta? Alderdi Popularrak berreskuratuko ote zuen edo indartuko ote zen, EAJak eukiduen azkunderen zati handi bat azken hauteskundeetan Alderdi Popularretik zetozen boto hoietatik zetorren, eta Bilboren kasuan ematen du Alderdi Popularrak berreskuratu duela zati bat behintzat, horre nabaritzen zen, aburtok eutxi nahi ziela boto hoiei segurtasunaren gaia behin eta berriro mai gainean jarrita, tonoa igota, baina ematen du kanpaina behintzat ez dela atera eurek nahi zuten moduan, eta joera hauek erakusten dute bai Bilbon eta bai Bilbo handian, dana salduta beti eta dana egintzate ematen zen honetan, aldaketa ere badatorrela, eta egia da nik uste dute EH Bildurentzat badela estrategikoki oso hurbiletik jarraitu beharreko toki bat, nik benetan sinisten dudalako Bilbo handiarekin konektatzen asmatzen duen egunean, Ego Euskal Herriko beste tokietan ere fronte zabal hori askoz hurbilago eta egituratuago edukiko duela, baina gaur eman den urratsa fronte zabal hori eratzeko tamainakoa da, eta kontutan hartu behar dugu azken egunetan kanpainan zehar ere gero eta hots gehiago izan direla EH Bilduri babesa eman diotenak, Manuel Díaz de Rábago, Gema Zabaleta, Nahua Albabera, eta EH Bilduke sortu zenean izan asmo zuen fronte zabal hori, gero eta gehiago egituratzen ari da, eta hauteskunden emaitzek hori erakusten digute. Bai, nik pixkat goazenaren bidetik hitz egin da, Barakaldoko datuak, Barakaldon 100% zenbatuta dago, eta Barakaldon adibidez EAJak 19.000-tik 15.000 bozketara jaisten da, SOE 13.000-tik 10.000, eta EH Bildu 5.600-tik 6.900 igotzen da. Hau da, nik usten dut eta perspektiba pixka batean jarrita, EH Bildu oso indartsua zen Gipuzkoan, indartsu egiten hasi zen bai Araban eta baita Nafarroan ere, eta Bizkaia bazen horrelako pendiente zeukan lurralde bat, eta ikusten dena da bai aipatu ditugun herri horiengatik, Galdakao jarraitzen du hor puntan egoten EH Bildu, edo Arrigorriaga bera ere, edo momentu honetan Barakaldon ikusten dugun igora hau, ikusten da EH Bildu ja iristen hasi dela horrelako nukleo urbano haundi hauetara, orain artean hain urruti zuen espazio horretara, Beraz, badago aldaketa bat, eta inteligentzia jokatzen badu, etorkizunera begira, ireki zaizkio Bizkaiarakoatek zeiti badago imaginarioan ere zerbait importantea den, eta da orain arte jendeak ez zuela uste alternatiba zenik EH Bildu Bizkaian, eta bihurtzen ari da imaginarioan alternatiba aukera bezala, eta horrek izugarrizko potentzialia ematen. Batu duzula horrekin batera, gainera, ados jarriko balira EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, PSeri alkatetza eman ahal izango liokete eta EAJari kendu, horrek esan nahi du, PSek ere daukan aliantza estrategiko horretan, aukerak zabaltzen dizkiolaz, ekar liezaioke alkatetza batzuk eskuratzea. Ez dut uste epe motzera gertatuko denik, baina joerak ikusita, batzutan mikromailan ematen diren aldaketek, gero makromailara zabaltzeko aukera ere badute. Nik behiratu dut PSren eta PSNren datuak, eta 4 probintzietan bera egiten du, portzentaietan eta baita boto kopuruan. Joera hau inkestek bai aurrekusten zuten. Hori da ez, baina modu nabarmenean, adibidez, Bizkaiaren kasuan 10.000 boto galtzen ditu PSek.
Eta horrek eragina eduki dezake paktuei dagokiona, zeren azken mina ze demostratzen du EAJ-rekin daukan paktu estrategiko hori aliantzak egiterako orduan, bere kalterako dela. Ez bakarrik EAJ-ak botoak galtzen ditulako, baita alderdi sozialistak ere. Orduan, perspektiba horretan, alderdi gisa ikusi da azken hilabeteetan, eta berezeki Andueza PSeko burua izan denetik, distantzia batzuk hartu dituela EAJ-rekin, eta esan duela, paktuak irikiak daudela, eta ikusiko dela emaitzen arabera. Emaitza horiek demostratzen dutena da, azken finean, aliantza horrek kalte egiten diola PSeri, botoak galtzen ditulako lurralde guztietan. Eta modu nabarmenean, besteak beste Bizkaian, non pisu historiko bat eduki duen. Beraz, elementu hori batez ere etorkizunari begira eta paktuei begira garrantzitsua da. Foru hauteskundetako emaitzak batuta Bizkaikoak datuak jartzearen entzule izango du nahi zenbaketan mapa politikoa egiteko foru hauteskundetakoak baliatzen ditugula, boto politikoagoa edo ez, alderdiari lotuagoa delakoan, ikus dezakegu, Eusko Alderdi Jeltzaleak Bizkaian eta ja foru aldundirako batzar nagusietako eta euneko 90 batua dugu kasu horretan, Eusko Alderdi Jeltzaleak 6 puntu bera egiten du, boto portzentajean. EH Bilduk 5 puntu gora egiten du boto portzentajeak. Kasu honetan, PSOEren kasuan nahiko paretsu geratzen da boto portzentajea, PPek 2 puntutxo gora eta Podemosek 3 puntu bera. Beraz hor bada portzentajei begiratzearen bereziki, bada EAJaren galera handi bat, pisu erlatibo horretan, eta EH Bilduren indartze oso garrantzitsu bat, aipatzen ari zireten bide horretatik. Bai, baina portzentajeetan ari gera, eta nik uste, oso importantea dela, ez diot kentzen inungo garrantziarik, baina usten dut ja iristen ari gerala momentu batean, botoetan zere hasi bar gerala, ez dut esaten orain momentu honetan, baina hasi bar dugula... Orain ere esan alizizut, Arretak hartzen esan edudalako, badagoelako, esanet, portzentaje horiek handiak ematen dira, EAJaren jetxira oso handia delako. Eta hori oso presente duki bar da. Begira bototan, bototan, kasu honetan, absolutuak ezartu kontuan entzulek ere, eman dezakelako, azken emaitza izango da, baina boto txikiagoa delako, oraindik 110 batzeko dagoelako. Une honetan, 180rekin, EH Bildu dagoeneko baditu orain 4 urteeko boto kopuru bera. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ia 80.000 boto gutxiago. Hori da. Portzentaje horretan. Hortan nindoan, ez? Boto kopuru horretan EAJak izugarrizko galera daka. Eta horrek eszenario politiko aldatu du. Eta horrek ere irakurketak eskatzen ditu alderdi guztien partetik. Hor badagoelako botante kopuru bat, potentziala izan daitekela batera edo bestera. Hau da, momentu konkretu batean, desafekzio bat sortu du EAJarekin, PSerekin, eta orain arte ohituta egon den alderdi horiekin. Eta hor dago, botante kopuru bat, nik uste oso importantea da. Horregatik esaten nuen porzentajena eta botoena, zeti boto kopuru hori oso importantea da. Eta egia da, hau adibidez, inkestek ez zutela jaso. EH Bilduren goraka da bai, baina EAJaren boto galera hau edo berazko joera hau, ez EAJak nahiz eta maila apalagoan izan, ezagutu ditugun inkesta guztietan edo mantendu edo goranzko joera zeukan, ezta? Eta nik uste dut aldaketa oso nabarmena dela, ze behin eta berriro entzun dugun mezua izan da, EAJak eduki du de Miguel kasua, EAen ezagutu den ustelkeria kasu handiena, egon zen ere Zaldibarrekoa, ez da, justo pandemiak harrapatu gintuen, baina Zaldibarreko kasua ikusteke zegoen, nola eragingo ote zuen, justo orduntxe ospatzeko zeuden hauteskundeetan, ez da, autonomikoetan, gero pandemiak hartu gintuen, eta horrek guztia baldintzatu zuen, eta badirudi, EAJak bai badaukala, esan du Julenek desafekzio bat edo behintzat orain arte ikusi gabeko desgaste bat badaukala orokortua dena, ezta? Eta hau nik uste dut badela behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan oso azpimarratzekoa den kontu bat, eta gero dago ere Nafarroan EH Bilduk berdin mantentzen duela goranzko joera hori, eta gero eta gehiago dela aktore protagonista bat, hango gobernagarritasunerako, eta ikusiko dugu honek ere nola baldintzatu dezakeen orain hemendik aurrera Iruñeko udalerako ikusiko ditugun elkarrizketak. Nafarroako parlamentuko datu ere aspaldiztigu begiratu, ari da pixkanak zenbaketa aurrera doa, 153tik gora dagoeneko, Garazi, baditugu parlamentuko datuak?
Bai, ala da, une honetan esan dako moduan, 53 zenbatuta UPNek 15 eserleku eskuratuko lituzke, bozken 27,53 berea baita, bigarren indarra PSN izango litzateke 11 eserlekurekin, portzentaia momentu honetan berdindu egingo luke, 20%aren bueltan, hirugarren indarra EH Bildu 9 eserlekurekin, eta 17,6 eskuratuta, laugarren indarra geroa bai, 7 eserlekurekin, 13,6 litzateke hori, PPek 3 eserleku eskuratuko lituzke, baita Kontigo zurekinek ere, eta Voxek 2. Bueno, hor ikusi dezakegu, EH Bilduren gorakada bat, oraingoz ematen duenez, geroa bairen kontura, zuzeneko traslazioa egitea ez dakite zuzena den, baina bueno, EH Bilduk 2 gehiago izango lituzke, eta geroa baik 2 gutxiago izango lituzke kasu honetan, eta eskuinari dagokionez, UPN gehi, PP gehi, Vox lirateke, egungo 20ak, Navarra Sumaren 20ak, beraz emaitza berdina izango lukete indar korrelazioari dagokionez. Hortxe, Kontigo zurekinen gorakada hori, gorakada ez, 2 gehi bat izatetik orain 3 izango liratekerako, eta PSN berdin geratzen da. Orduan hor, boto aldaketa bakarra esango nuke EH Bildu eta geroa bairen artean ematen dela, eserlekuei dagokionez aldaketa handirik ez da ematen. Nafarroan zegoen berezitasuna eta lehen komentatzen egon gera, zer nolako boto diferentzia dagoen EH Bilduren alde hauteskunde municipal eta Nafarroako parlamentuen artean. Hor, boto dual hori zegoen, zeren azken finean Uxue Barkosek zeukan oi hartzun berezi bat, eta lortzen zuen azken finean normalean hauteskunde municipaletan EH Bilduri bozkatzen dioten hauteslegoaren zati bat bereganatzea. Kasu honetan argi geratzen ari da, sorpasua eman diola, eta EH Bildu baita eskrutinio honetan bilakatzen ari dela blokea abertzalean lehen alderdia, eta gainera diferentzia nahiko importantearekin. Iruñako redakziora guaz, eune batean, Beñat Zaldua lankidea gurtu behar dugulako. Gabon, Beñat? Gabon. Hortxe, gu hasi gara, 8etan, bakizu, gu neko baikorrak gehiagizkoak izaten garela, eta eskrutinioan Iruñako kasuan aurretik izan da EH Bildu zatiri gehienean, UPN orain lehenengo, alkatetzan Kristina Ibarrola izango da, hala ikuste duzuzuk? Lehenengo indarra baldima da, bai, ziur. Eta PSNek betetzen badu esan duena, baita ere beste gauza bada, nola geratzen diren gero parlamentuan gauzak, EH Bildu nahiko desente igoko dela dirudi, 2 edo 3 parlamentari ikusiko dugu, eta gero estatu mailan ere ze kalkulu egiten dituen PSOEk, ez da, ze gauza asko galdu ditu, eta ez dakit, ikusiko dugu. Nik ustut presio pixkat jarri alko dela behintzat, hasiroren emaitzak naiz eta lehenengo indarrez izan oso onak direlako. Momentuz mantentzen boto kopuruan gutxi gora bera da duela 4 urtekoa, zerbait gehiago izanen da ziurrenik, eta hori parte hartzea 5% jaitsi dela kontutan hartuta, badauka meritua. Argazki orokorra egiten hasita behintzat, aurreikusitako joera batzuk bai, ez, alde horretatik, nahiko kalkuluen barruan edo, dirudi oraingoz emaitzak ikusten ari garenak? Bai, nik uste dut, Iruña, azken txampan bazirudien ez, baietz, baina hasiera meintzat kanpaina hasi genuenean, hortxe hain estu ibiliko zela UPN-erekin lehia, nik behintzat ez nuen hain garbi, ez nuen inondik inora ikusten, eta azkenean izan da pixkat aurrez aurre begiratzea UPN-eri lehenengo indar izateko. Gainontzekoa, bai, pixkat espero zitekena, egia esan, ikusiko dugu parlamentuan nola geratzen den, momentu zeuneko 56arekin, bi titular, eskuinak eta UPN-ek nik uste dut aguantatzen dutela, uste baino hobe, edo batzuk uste zutena baino hobe, eta gero beste blokean, gauza mantentzen dira, EH Bildu kenduta goraka dijoala. Momentuz geroa bairen kaltetan, gobernuaren bloke horretan, baina ikusiko dugu, 56 haindi gutxi da. Beñat, ari gara azken kontu bat, pixanak Iruñerriko emaitza ezberdinak ere ezagutzen, Burlatan ere EH Bildu lehen indarra? Iruñerriko emaitzak espektakularrak dira, Burlatan lehen indarra, Berriozarren gehiengo absolutua, Soain, Atarrabia, Barainain eta Eguesi Barren bigarren indar geratu zara, ere, PSOEren aurretik, UPN-eren atzetik, oso emaitza onak dira orokorrean. Bai, espektakular. Gero ikusi beharko da, gero aliantzetan eta
litekena da oso urrunez iristea, ezta? Baina, bueno, tendentzia gorakoa izaten jarraitzen du Iruñerria osoan. Baina Zaldua, eskerrik asko, eta animo, orain guztio begidazten. Oso ongi, mi esker. Esarkada bat, gero arte. Bueno, datu gehiago garazi, ez pixenak horrezagutzen ari garenak. Aldean jarraituko dugu, adibidez, Izur nagusian giroa bai nagusitu da, 6 zinegotzirekin, UPN 4 eskuratu ditu, Euskal Herria Bilduk baita ere, hirugarren indarra baino 4 zinegotzirekin, PSN-ek bat, PP-ek bat, eta Zizurreko zerrendak beste bat. Atarrabian Euskal Herria Bildu gaiendu da, 9 zinegotzirekin, geroa baik 3, UPN-ek 2, PP-ek bat, PSN-ek bat, eta zurekin Nafarroak beste bat. Tuteran, herri garrantzitsua Nafarroan, UPN-ek 11 zinegotzi eskuratu ditu, Podemos eta Izquierdaren arteko koalizioak 6, PSOE-ek 3, PP-ek bat, eta Vox, Euskal Herria Bildu, Ciudadanos ordezkaritzarik gabe gelditu dira kasu honetan. Burlatan aipatu dugu, Euskal Herria Bildu lehen indarra, 6 zinegotzirekin, UPN-ek 5, burlatako zerrendak 4 eskuratu ditu, herri zerrendak, PSN-ek 3, PP-ek 2, eta geroa baik bat. Antxoainen amaitzeko Euskal Herria Bildu lehen indarra, 7 zinegotzirekin, PSN-ek 6, zurekin Nafarroak 2, UPN-ek bat, geroa baik bat, eta PP-ek ez du zinegotzirik lortu. Eskerrik asko Garazi, Bilbora goaz, Xabenetxera une batez, Aiara Deurreta, Keixo Gabon. Kaixo Gabon, hemen momentu adirazpenik ez eta festa girorik ez dago hemen Sabinetzean. Izan ere momentu ordezkariek ez dituzte adirazpenik eman, egia da, tutzak lehen adirazpen batzuk eman ditu, datuak ez genituenean positiboa izan da balorazio hori, baina itzaroan gaude, Dani Ortuzarrek ematen duen balorazio horren esperoan, baina hori esan dakoa festa girorik ez aurpegi luzeak gainera hemen Sabinetzean, eta Bilbon adibidez, baitugu behin betiko datuak, EAJ nagusi da 12 zinegotzirekin, baina 2 galdu ditu, eta EH Bildu bigarren indarra bihurtu da. Ondoren PS dugu 5 zinegotzirekin, eta PP-ek zinegotzi bat irabazi du, eta Elkarrekin Podemosek 2 izango ditu. Eta, Bizkaian momentuz ez ditugu behin betiko datuak, baina oraintze bertan ikusitudan datuen arabera, ehuneko 83 zenbatuta, EAJak 22. Batzarkide izango lituzke, EH Bilduk 15, PSOE-ek 9, PP-ek 3 eta Elkarrekin Podemos 2. Orduan, argi ez da gelditzen da, joera ez da, EH Bilduk gorantz doala egia da, oraindik orain, Bizkaian eta Bilbon, EAJ nagusi dela. Eskerrik asko Aiara, geroxago joango gara Xabenetxera, mi esker gero arte. Gero arte. Ordu lorden 10 izateko, berehala alderdien erreakzioa jasotzen hasiko gara, gogoratu hiriburuetan dagoeneko gauza nahiko garbi, Gasteizen Rozio Bitero lehen indarra, 7 zinegotzi izango ditu EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kasu laugarren posturaino jaitsi daitekelako, Beatriz Artolazabalen hautagaitza badirudi ez dela auturik onena izan Xabinetxearentzat. Laugarren postuan une honetan Gasteizen EAJ, aurretik ditu PSE eta PP eta lehen indarra EH Bildurentzat izango litzaketeke. Iruñan UPN lehen indarra, Kristina Ibarrola alkategaiarekin eta EH Bilduren gorakada nabarmena, 8 eserlekurekin iaia berdinketa horri izan du, baina oraingoz ihes egingo lioke alkatetzak Donostian ere pare-parean EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea, Bilbon EH Bilduren aurrera poso nabarmena, bigarren postuan eta herri askotan aldaketa, gobernu aldaketak Agurainen, Tolosan, Oionen, hoietan denetan Andoainen EH Bildu irabazi du, Arrasaten ere bai, hoien alkategai batzuk izan ditugu gurean, Durangon ere EH Bildu nahiko lehen indarra, baina gehiengoekin ez dakigu nahikoa gehiengo izango den. Nafarroko Parlamentoan oraingo 150 zenbatuta, UPN lehen indarra, EH Bilduren gorakada kasu honetan ere joera nahiko nabarmenak dira. Tartetxo bat hartu behar dugu, berehala itzuliko gara, Naiz Irratian eta Hamaika Telebistan, Nafarroko Parlamentuko emaitzekin eta alderdien lehen balantzeekin, berehala espero ditugulako hauteskunde gaua ospatzeko antolatu dituzten ekitaldi hoietan alderdien lehen balorazio ofizialak. Berehala gatoz, gero arte. Parte hartu Naiz Irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu Irratia.
Naiz Irratia. Zapean bildu duzu ahotsa Inork ez gaitu ezagutzen Negua da, eta zu hotzik egiten Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara gaur kantuan nauzu, orain bat gara Biak kantatu ezin gaur kantuan nauzu, zara naiz gara Zorik zara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara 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 Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantuan nauzu orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantuan nauzu orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu zara naiz gara Sakonki maite dut ene herriak.
seme-alaba gara. Zuekin eskutik.
jotze zu ozenki, eta entzun dezatela, abesten gaudela eurekin, urrun dauden guzti horiei, kanta jotze zu ozenki, eta entzun dezatela, abesten gaudela eurekin. Esan ozen abestu arren, eurek baino nozenago, abestuko dugula hemen. Gertu dauden guzti hoiei, esan ozen abestu arren, eurek baino nozenago, abestuko dugula hemen. Kantari, eta eurek dira hemen, urrun daudenen abeslari. Zarte dauden guzti hoiek, bidean dabiltza kantari, eta eurek dira hemen, urrun daudenen abeslari. Maite duzun hori, esan ziuten saintzeko, eta distantzia, ez ditu aldenduko zuen gatik gara, ilunpetatik argira, Hauteskunde gaua naiz irratian. Amaikak jo berritan gabon daizuela berriro ere guztioi, naiz irratian entzuten eta gusto baduzu Amaika telebistaren bidez ikusteko aukera ere bai berehala espero ditugu alderdien balorazio ofizialak. Honezkero esan dezakeguna, Rocío Biterok, EH Bilduk hauteskundeak irabazi dituela Gasteizen. Iruñan UPN izango da garaie, baina EH Bildu bertatik bertara izugarrizko igoera izan da, eserlekuetan bat gehiago izango luke eta berdinketa hortxe izan da, aurretik ere izan da EH Bildu Iruñako horretan, azkenen ez dela izango eta Donostian ere aldeak nabarmen txikituaren Eusko Alderdi Jeltzalearekiko, eneko goiak eutxiko dio alkatetzari eta Bilbon ere aurrera pausoa EH Bilduk 6 zinegotzi lortu dituelako eta bigarren indarra da dagoeneko. Gasteizko argazki horretatik abiatuta Garazi Castaño, Gabon daizula, Hiriburen kasuan, iaia uneko unean gaudenez, gozen datuiek egorraraztera. Bilbon eguneko unea zenbatuta, une honetan, EAJ gaiendu da Bilbon, esan dako moduan, 12 eserleku eskuratu ditu, bigarren indarra Euskal Herria bildu da 6 eserleku eskuratuta, PSOek 5, PPek 4 eta Podemosek 2. Donostian heltzearre uneko egunera, une honetan, Eusko Alderdi Jeltzaleak 8 zinegotzi eukiko lituzke eta EH Bilduk ere bai, baina ia 9 bozkaren bueltako aldea dago lehen indarraren eta bigarren indarraren artean. PSE hirugarren indarra izango litzateke 6 eserlekurekin, PPek 3, elkarrekin Podemosek 2 eserleku kasu honetan. Hiriburuekin jarraituta, Iruñean esandako moduan, UPNek 9 eserleku eskuratuko lituzke, EH Bilduk 8, PSOek 5, PPek 2, Geroa Baik 2 eta Zurekin Nafarroak 1. Une honetan euneko 98 zenbatuta dago. Eta foro hauteskundei begira jartzen baldin bagara, Araban euneko 97 zenbatuta EAJak 15 eserleku eskuratu ditu, gertu dago EH Bildu 14 eserlekurekin, PSOek 9 eserleku eskuratu ditu, baita PPek ere, elkarrekin Podemosek 3 eta Voxek 1. Bizkaian euneko 98 zenbatuta EAJak 23 eserleku eskuratuko lituzke, Euskal Herria Bilduk 14,
PSOEk 9, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Gipuzkoan 98 ia zenbatuta, 22 eserleku Euskal Herria Bildurentzat, 17 EAJarentzat, PSOEk 7, PPek 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Nafarroan 96 zenbatuta, lehen indarra UPN izango litzateke, 15 eserlekurekin, bigarrena PSN 11rekin, 3. indarra Euskal Herria Bildu 9rekin, geroa baik 7, PPek 3, Elkarrek zurekin Nafarroak 3, eta Voxek 2. Donostira goaz, EH Bildu Tabakaleran ari da ospatzen eta bere gaur hauteskunde gaua, ia zuzen. Sortu bidezkari nagusia ere, hori Donostiko Tabakaleran, eta Bilboko Sabinetxean Euskal Herri Jeltzalearen lehen balorazioa ere berehala hastear, ia joan algaren Bilbora, Sabinetxean berehala hasiko delako hitz egiten Andoni Ortuzar, Euskal Herri Jeltzalearen lehen balorazioa, bertara goaz. Txaloze hartu dute Andoni Ortuzar, alderriko presidentea, bere hitzak berehala entzuko ditugu. Hau Sabinetxetik jasotzen ari garen seinalea, horren bai, Andoni Ortuzar entzungo du, eta gero itzuliko gara berriro Donostira, EH Bilduren egoitzara. Eusko Alderdi Jeltzaleak eskerrak eman dizkie herritar guztiei hauteskunde hauetan parte hartzeagatik. Eta eskerrak ematen dizkiegu bereziki gizartearen gandik jasotako babesagatik, naiz eta gure alderdiarentzat gau gazi gozoa izan. Eusko Alderdi Jeltzaleak 2 ikuspegi desberdinetatik aztertzen ditu emaitza horiek. Lehen indar politikoak gara, lehen indar politikoa izateari eusten diogu Euskal Autonomia Erkidegoan, eta indar erabakigarria izango gara etorkizuneko Nafarroako eta Iruñeko gobernu aretarako geroa bairen bitartez. Lehen indarra izan gara Bizkaian eta Arabako batzar nagusietan eta Bilbon eta Donostian ere. Era berean, Euskadiko parte hartze orokorrak behera egin du eta emaitza hauek iluntzen ditu. Aitortzen dugu, zalantzari gabe, boto ematera joan ez diren askok, abisu argia eman digutela etorkizunari begira. Ez da inbeste, beste alderdi batzuek gora egin izana, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak behera egin duela, eta aintzat hartu dugu. Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta apal adierazten dio iritzi publikoari hautesleek gaur herriko udal eta foru erakunde askotan eman dioten lidergoa hartuko duela. Gainera, beste alderdi batzuekin elkarrizketa politikoari eutziko diogu, udalak, batzar nagusiak eta aldundiak alik eta modu sendo eta egonkorrean ezartzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleak konpromisoa hartzen du emaitza horiek aztertzeko eta bere ekintza politikoa errealitate berri horretara egokitzeko. Badakigu gizarteak akoplatzen da zerbait, ez? Bueno, esaten ari nintzen, badakigu gizarteak zailtasunak dituela garai berri honen onio aurre egiteko, arduraz jokatuko dugu, beti ere erakundeen egonkortasuna eta gobernagarritasuna bermatzen saiatuz. Opositiotik ere erantzunkizunez jokatuko dugu herritarren ongizatean eta bizi kalitatean eragin
zuzenena duten eskaerari erantzunak ematen laguntzeko. Gaur, eskerrak eman nahi dizkizuegu, hauteskundetan parte hartzeagatik eta normaltasunez jokatzeagatik eskertzen dugu halaber, hautagaiek bere talde guztiekin Euskadiko herri eta hiri guztietan eginiko lan guztiak eta noski gure militantei alderdikidei eskerrik asko benetan. Gari hemen Ortuzarren lehen hitzartzea, Xabin Etxetik ari da balorazioa egiten, Donostira joan behar dugu izan ere Foru Aldundirako hauteskundeetan EH Bildu izan da lehen indarra Gipuzkoan, botoen 198 zenbatuta 22 eserleku izango ditu EH Bilduk, orain 4 urte baino 5 gehiago, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 3 gutxiago 17rekin geratuko da, Maialen Iriarte oraintxe... Eta Euskal Herria Bilduko komunitatearekin konpartitu nahi dudana, egin duzuen lanagatik, egin manditazuen babesagatik, eta gaur dugun pozagatik, eskerrik asko, mila esker guztioi. Guipúzcoa ha decidido que haya un gobierno de progreso liderado por Euskal Herria Bildu y liderado por mí misma. Zorionak, esan dudan bezala zorionak, eta eskerrik asko. Mañana mismo lideraré las negociaciones para que Guipúzcoa cuente con un gobierno amplio, de progreso, para responder a los retos de Ecopoca. Lo he dicho una y otra vez, necesitamos liderazgos compartidos y yo estoy preparada para dar respuesta con los guipuzcoanos y las guipuzcoanas a los retos de época que entendemos ante nosotras y nosotros. Berriro eskerrik asko guztioi. Gipuzkoak erabaki du gobernu aurrerakoi bat izatea. Euskal Herria Bilduren lidergoa izango duen gobernu aurrerakoi bat izatea. Eta nik neuk burutuko dudan gobernu bat izatea. Ez naiz nekatuko zorionak esaten eta eskerrik asko esaten. Eta bihar bertan nik neuk lideratuko ditut gobernu hori osatzeko negoziaketak. Gipuzkoako garaiko erronkei erantzun ahal izateko gobernu zabal eta aurrerakoi bat izan dezan. Emozio handiko gaua da. Eta gau honetan, ez ditut inolaz ere ahaztu nahi, gaur gauean Euskal Herria Bilduk lortu dituen udal horiek guztiak, egin duen lan horren guztiaren emaitza izan direlako, eta gaur gauean txalo bero bat eskatu nahi dizuet baita ere Juan Carlos Izagirrerentzat, beragabe eta berak Donostian lortu dituen emaitza izugarrioi gabe, litzatekeelako hau posible izango. Juankar eta gainerako Euskal Herria Bilduko kide guztioi eta kanpaina guztian zehar lan egin duzuen militante eta kide guztioi eskerrik asko benetan eta bihartik aurrera lanera. Maialen Iriarteren lehen erreakzioa, Donostian EH Bilduk antolatu duen hauteskunde gau horretako ekitaldi horretan, bertatik Xabin Etxeara itzuli behar dugu berriro ere, Eusko Alderdi Jeltzalearen lehen balorazioa, emaitza gazigozoak ala aitortu du Andoni Ortuzarrek, entzun alitugun bere hitzak Xabin Etxeatik. No cabe duda de que hemos vivido y seguimos viviendo una situación de gran dificultad que está afectando a la sociedad en su conjunto. Los siguientes 4 años van a seguir siendo difíciles. El Partido Nacionalista Vasco
se compromete a analizar estos resultados y adecuar su acción política a esta nueva realidad. Somos conscientes de las dificultades en que la sociedad afronta este nuevo tiempo. Vamos a actuar con responsabilidad, tratando siempre de garantizar la estabilidad y la gobernabilidad de las instituciones. Vamos a actuar también con responsabilidad allá donde nos corresponda estar en la oposición, para contribuir a ofrecer respuestas a las demandas que más directamente afectan al bienestar y la calidad de vida de la ciudadanía. Nuestro compromiso es favorecer la gobernabilidad de ayuntamientos y diputaciones forales. Independentzia! Gau magiko bat izango zela eta horrela eraikiko genula esan dugu kanpaina osoan zehar eta horrela izan du da. Bueno, Xabi Netxeatik EH Bilduren Donostiako ospakizun gauretara joan gara. Militantei, bolondrez guztiei, Euskal Herri luze zabalean lanean egon diren guztiei, eta zaratatik haratago soluzio bidea plantatu dituzuen guztiei. Gaur, hauteskunde municipala baino gehiago gertatu da Hego Euskal Herrian. Gaur, ziklo aldaketa baten lehen urratsa eman da Hego Euskal Herrian. Ezker independentista Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa da. Euskal Herri osoan kontuan hartuta lehen indar politikoa gera. Ezker independentista lehen indar municipalista da Euskal Herri osoan. Eta Euskal Herria Bildu gaur emaitzarik hoberenak lortu ditu bere ziklo elektoral guztia kontuan hartu. Beraz, mila esker guztioi. Por mucho ruido que hayan tratado de hacer, hemos hecho una campaña ejemplar y hoy, que lo oigan bien, la primera fuerza política del conjunto de Euskal Herria es la izquierda independentista, la primera fuerza municipalista es la izquierda independentista y la izquierda independentista ha sacado los mejores resultados de su historia hoy. Eta gainera Gasteiz irabazi dugu, eta gainera Gipuzkoa irabazi dugu, eta gainera aipatu dizuet kanpainan zehar, Iruñan eta Donostin puntu eskas batetara gelituko era, eta horrek esan nahi du Ezker Independentista eta EH Bildu ziklo politiko berri bat inauguratu duela Euskal Herrian, eta prest gaudela herri hau gobernatzeko. Gaur berriro ere hori argi frogatu da. Eta zer esanik ez, zenbat herrietan ari dira gaur gau magikoa ospatzen. Zoraluztar bat ikusten dut hor, gehiengo absolutoa, Tolosa, Lekeitio, Durango, Galdakao, Gernika, Gurain, Arrasate eta Falla, Oion, Lekunberri, Eskoriatza, Bergara, Arrasate, Pasaia, Durango, lehen indar politikoa gera. Gaur sekulako emaitzak eduki ditugu. Eta gaur ospatzekoa da ibilbide politiko honetan zenbat ekarpen egin ditugun, eta gaur gu sentitzen gera Euskal Herriko indar politiko irabazlea, baina ez dugu arrokeriz esaten, apaltasunez esaten dugu, gurea ez bai da arrokeria, gurea herri konpromisua delako, eta batzuk enpeinatzen baldin badira ere, ona hemen beste datu bat, gobernatu ditugun herri guztietan gora egindu nabarmen Euskal Herria Bildu, gestiogintza herritarra guk egiten dugu. Beraz, lagunak,
kanpainan zehar esan dut eta horrekin bukatu nahi dut. Bi gauzekin. Esan dut gurea marea dela, poliki igotzen den marea bat, baina egia da gaur marea oso altu utzi dugula. Eta marea asko indartu dela eta asko edatu dela. Eta zentzu horretan bi gauza esan nahi dut. Arroa di Kantauri itsasoa gaurko emaitzak izugarria direlako. Azken dato bat, 7 lurraldea kontuan hartuta, ia 400.000 bototan dago jada ezker independentista, ez da asko falta. Eta horrek esan nahi du, ziklo politiko berri bati ateak irikitzen ari garela. Beraz, ospatu, biba zuek, gore Euskal Herria eskatuta, eta bihar altajo, berriz ere Euskal Errepublika osatu arte, gore Euskal Herria eskatuta! Hori horrentxe Bilduren hauteskunde gau honetako kuartel generalean bizitzen ari den giroa isten hasi behar dugu, berehala emaitzak errepasatuko ditugu, aurrez azken agur bat lau herrialdetan izan diren unitate mugikorreko kideei, Gasteizenen Nerea Gartzia, Gabon? Gabon, maite duzuen Araba lortu dugu esaldi horrekin amaitutzat eman dute Rocío Biterok eta Eva López Arroyabek gaur egindako lehenengo balorazioa. Biztanleria zaintzea da alderdiaren sede nagusia eta horretan aritzea lehen egunetik da erronka nagusia. Txaloak, oihuak, dantzak, postasuna da Jimmy Jazen hobe laburtuko luken hitzak. 19 udalerritan irabazi du EH Bilduk. Eskerrik asko Nerea, eta Gabon pasa, hartu atxeden. Askazuei. Gasteiztik Donostira, bertan Udane Arbeo, Gabon. Gabon guztioi, gaur hemen gau magikoa EH Bildurentzat emaitza oso positiboak jaso dituztela adierazi dute, Maialen Iriartek eman ditu lehen hitzak eta berak adierazi du Gipuzkoako erronkei aurre egiteko oso prest agertzen dela eta bihartik aurrera negoziaketei aurre egiteko lidergoan arituko dela oso pozik eta baikor ikusi ditugu hemen kide guztiak. Ondoren Arnaldo Otegik hartu du hitza eta berak ere adierazi du. Emaitza magikoak eta gau magikoa dela gaurkoa koalizio abertzalearentzat eta ziklo aldaketa baten lehen urratsa eman dela. Hori ala independentziaren alde jarraituko dutela ere sendo adierazi du Arnaldo Otegi gaur hemen Tabakaleran eta Donostian azimarratu behar da, ez? Puntu batera gelditu dela gaientzeko EH Bildu, baina Gipuzkoan Maialen Iriarte zen apustu zandoa eta Gipuzkoan eta Gasteizen baita ere EH Bildu gaiendua eta hori ala hemen oso alai eta pozik ikusten ditugu kide guztiak. Udane Arbeo, mila esker gaur gauen egindako lan guztiagatik eta hartu atxeden. Mila esker. Gero arte, Donostitik Iruñera, bertan Leire Martinez, Gabon berriro. Gabon, bai, momentuz, oraintxe gaude jarraitzen dugu zentraleko aretoan, eta justoki oraintxe bertan heldu dira Laura Aznalez, Joseba Xiron eta Gibelean hautagai guztiak, txaloka, ziztuka eta ospakizun betean gaude. Gogora dezagun oraindik Foru Parlamentoko kontakizunean 15% falta dela kontatzeko, baina egoera antzekoa da Iruñeko eta udalean, Iruñeko udalean eta Foru Parlamentuan UPN-erentzat gehiengoa botu asko irabazi duen arren ez du gehiengoa lortu erran dezakegu Foru Parlamentuan 15 eserleku dituela UPN-ek, PSOE-ek 11 eta EH Bilduk 9. Eta Iruñeko udalean zenbaketa guztia eginda eta momentu zerrandugun bezala UPN-ek 9 eserleku irabazi ditu, baina ez du gehiengoak. EH Bilduk 8 eserleku ditu eta PSOE-ek 5. Hori momentuz gaurko egiten dugun balorazioa. Hemendik aintzin ikusiko da paktuak nola egiten duten aintzina eta zertan finitzen den dena. Leire Martinez, mila esker gaur gauen egindako lanagatik eta atxeden hartuzuk ere.
Deusetan. Eta handik Bilbora guaz, Xabien Etxera, Aiara Deurreta bertan, Gabon. Gabon bai, duela gitzi bukatu berri da, Andoni Hortuzarren adierazpenak bukatu berri dira, eta modu batean edo adierazi duenez gazi gozoak emaitzak, ez? Hauteskunde hauen emaitzak. Ehun bat jeltzale elkartu dira hemen, aurkitzen garen aretoan, eta Eaiotako hainbat goikargo egon dira, Itxaso Atutza, Inigo Urkullu, Bingen Zupiria, Josu Erkoreka, Gotone Sagardui, Juan Mari Aburto, Etzano Bebera, eta hoiek izan dira hemen egon direnak. Eta, aipatu bezala garaipena eduki dutela adierazi du, Bizkaiko batzar nagusitasuna lortu dutelako, baina hori emaitz gazi gozoak. Gainera adierazi duen Hortuzarrek parte hartze basuak emaitzak lausotu ditu edo ilundu dituela. Hala ere, Eaiotako kideek adierazi dutenez, oraindik orain Eaiotak lehenengo indar politikoa izaten jarraitzen du eta indar erabakigarria gainera. Hala ere, egon gara jarraitzen beste leku batzuetan zegoen giroa, ezta, eta hemengo giroa guztiz bestelakoa da, ez da festa girorik, aurpegiak ez dira irribarrezkoak edo ez dira irribarreak nabari, egia da txalo artean agurtu dituztela goikargu hoiek, Eaiotako goikargu hoiek, baina azken batean nagusi izan arren oraindik orain Eaiotak EH Bilduren aurrerapen hori ere aipatzekoa da. Aiara Deurreta, mila esker, gaur goben egindako lan guztiagatik eta hartu atxeden zuk ere. Gero arte, 11 eta 25 minutu, Iñaki Altuna agurtu behar dugu, naizeko zuzendaria, Kaixo Gabon. Kaixo, nire. Lehen irakurketa batean, ikusten ari gara, naizen ere nabarmendutako kontuen artean, Rozio Biteroren alkatetza hori bai noski, eta baita, udal hauteskundetan botorik gehien jaso duen indarra dela EH Bildu. Bai, hala da ez, nik uste hor badagoela, kontuen hartu behar da lehenik eta behin, hautez ziklo bat hasten dela orain, ez? Denbora batez, eta nola hasten diran zikloak importantea da ze tendentzia, ze norabide izango den dena, ez? Eta kasu honetan, udal hauteskundetan bozkatuena da, nik ez da historia inoiz pasadan, segurunik ez, lehen aldia izango da EH Bildu bozkatuena dena, eta foru hauteskundetan hortxe dabiltza, oso paretsu. Kontuan hartu behar da, orain dela laburte, EAJak 120.000 bozkatatzen ziola foru hauteskundetan eta Nafarroa kontu barne hartuta, eta udal hauteskundetan 60.000 bozka atatzen zizkiola aldea, ez. Alde hori, erabat, gutxitu dala, ez gutxitu ez, ere zean gelditu dala. Eta, kontuan hartu behar dabe, politikoki, pixka bat, hauteskunde izan dute norgehiago karen kutsu hori, ez. Eta batez ere gainean ikuste dut, gehiago Hortuzarrek planteatu dula horrela, EH Bildu baino. Seguruna ere bazekelako zerbait bazet horrela, ez? Eta horrei aurre egiteko, ez? Eta nik uste, horren ondorioa da EH Bildu mapa politikoari dagokionez, indartzen duela bere pisua nabarmen, eta momentu funtsesko batean, dala hauteskunde ziklo berri baten aurrean, ez? Eta hori da nik uste nabarmentzekoa, kontuan hartuta, Gipuzkoan aspaldiko partez lehen indarra izatea, foru hauteskundetan, eta hiriburutan, Gasteizkoa, ez dakit ez, baina pixkate urte batzu dauzkagu, guatzen baldin maia zertzen Gasteiz goen dela 30 urte, atera kontuk, ez? Hori, tendentzi nik uste hori importantea alare bai, ez? Hauteskundetan ere gaur batzuk daude pozik eta beste batzuk goibel, hori ere buelta emango du ere, ez? Zikloak ere, hauteskundeak ere, desgasteak etortzen dira, guain ere paktuak etorriko dira eta albiste ezberdinak egongo dira, baina tendentzi dagokionez, Euskal Herrian ikusten da, balako, ezkerreko independentismoaren sustraitze sendo bat, iparraldean ere goen dela gutxi egon dago hauteskundetaren nabarmen da, adin pixka daukagu, gogoratzen gara, goen dela 20 urte bazertzan ura, ez. Eta nik uste hori, hori dela azken baneran tendentzia, ez. Ezkerreko independentismoaren tendentzia bat nagusitzen ari dela maila batean, baina, bere erritmoan esan daiteke, ez. Eta guendik ere esan bezala, atzera pausoak egongo dira, eta aldaketa egongo dira. Baina egia da, datzozen urteotako, posizioan batean jartzela ezkerreko independentismoa, Madriden daukan, gaur egun daukan ere jokalekua kontuna hartuta, nahiz eta Madridetik datozen, ez dakit, haize horiek ere, beste gauzatzuk esan dezaketen, baina, behintzat, hori dela balorazio nagusia, ez? Tendentzia bat markatzen dela, mapa politikoan,
sustraitze badagoela ezkerreko independentismoaren aldetik, eta norgehiagoka horretan EAJak orain gontan atzera egin duela. Egia da, eta ni uste bereiek ere, egia da, guain dela 4 urte, 2005an EAJak segurako emaitzak lortu zituela. Egia da ere bai, bere espektatiba, ere inkestetan eta hori, inork ez duela holakorik detektatu, ez? Bai, abstentzioa kalte egin dio, baina egia da, bozka portzentajean bera egin duela. Jende gutxiago bozka dio, baina portzentaian ere bera egin duela, beraz ez da bakarrik abstentzioa. Seguruna ere bai, PPek urte hauetan, hainbat, espainolismo hainbat sektore EAJan izan duen, babes leku edo aterpe leku, nola PP Basisko Indazioan, sektoreek ere, seguruna guain ere, hainbat herritan eta foru hauteskundetako batzutan, voltatu dira demagun bere etxera, nolait esateko ez. Bai dena da, tendentziak dira nik uste, baina tendentzia horiek erakusten dute, baduela bindar nagusi Euskal Herrian, Alderdi Sozialistan nik uste ere maila batean, egia da, ez da, baina nik uste beldur gehiago ziola emaitzei pasadana baino, eta nik uste panorama hola gelditu dela, ez? Bi indar nagusi, leheno bezala, egia da, bi oso paretsu daudela gaur egun EAJ eta EH Bildu, hauteskunde ziklo berri bati ekiteko orduan, gero-gerokoak. Iñaki, mila esker, onaino utziko zitugu, nahiko lan izango duzu eta redakzioan. Pixka bat guendi bai. Eskerrik asko, Iñaki. Enarte, zoi ere eskatuko dizut, ez pixka bat, valorazio orokorroiek edo egiten hasteko oraindik, Iruñera azken zuzeneko bat egin behar dugu, saiatu Herrera Zentral aretotik ere ikusten, bereziki, Joseba Sironek udalera begira, suposatzen dugulako, botako duela, behintzat proposamenen bat edo, bai eskatu nahi duzuei ere, pixkat argazkia osatzen haste aldera edo, ze valorazio orokorra egiten duzen gorko egunaz? Bueno, nik gatuko nintzateke pixkat Arnaldok aipatu den ziklo politiko berri bat azten dela. Nik uste horrela dela, gaurko hauteskundeak garrantzitsuak izan direla, EH Bilduk darama urte batzuk bide bati ekin ziola eta honek egiten duena da konfirmatu bide horri, ez? Eta zentzorretan usten dut, leheno inkuso hitzeiten ari ginena, ez? EH Bildu bere bide honetan jarraituko badu, gero eta arazo gehiago izango ditu EAJak eta EH Bildu berriz aukera gehiago izango ditu, ez? Beraz, irekitze zaigu eszenario politiko berri bat, ikusiko dugu ere aliantza hauekin zer gertatzen den, egia da, nik ez dut aurrikusten orain ezer drastikoa gertatu genik, hau da, izugarrizko aldaketa gertatu genik, baina bai iruditzen zait, eta lehen esaten genuen bidetik, 4 urtera begira, batzuk hasiko direla pentsatzen, ez? Ze gertatu daiteken, eta nola zegoeran aurkituko nahi zen ni, eta nola hasi behar naiz posizionatzen, ez? Bereziki diot Alderdi Sozialistaren kasuan. Usten duten denbora batera, toki bat topatuko beharko dula, ez dut uste hori izango denik, hauteskunde orokorrak, Espainiakoak hemendik gutxira dira, eta ez dut aurrikusten, nik behintzat ez dut aurrikusten ezer aldaketa nagusirik gertatuko denik, ez? Baina, nik bai iruditzen zait EH Bildurentzako izugarri emaitza ona direla, esaten genuen bezala, egia da abstentzio dela, baina EH Bilduk igo egin duela bozka kopuruetan ere, eta zalantzari gabe AJak kalte handia jaso du, eta ikusiko dugu kalte hori nola kudeatzen duen, ez? Baina hemendik aurrera uste dut aukera oso interesgarriak irekitzen direla, aspaldian agian ikusi ez genuen herri panorama politiko desberdin bateko herri batekin topatzeko. Bai, bat nator eta aipatu dugu lehen, ezta? Hauteskunde ziklo bati ekiten diogula eta azkenean ikustea joerak nola finkatzen diren funtsezkoa dela eta EH Bilduk oso indar posizio handi batetik ekiten dio datorren hauteskunde zikloari. Egia da, bihartik aurrera gehiago gongo garela paktuei begira, hurrengo hauteskundei begira baina nik uste dute joera hauek erakusten dutela, herri honetan, momentu honetan, hegemonia leian dagoela, eta hori da nik uste dute titular nagusia gaurko hauteskunde emaitzetatik pixkat
marko orokorrera salto eginda, EH Bilduk egin duen apostu estrategikoan nabaria da, gero eta babes gehiago daukala, eta hor, hemendik aurrera, ikustekoa da EAJ nola kokatzen den bere marka berrindartzeko. Ze urte askotan zehar, EAJ nolabait babestu da kudeatzaile onaren markaren azpian, eta uste dut hor higadura handia jasotzen ari dela, aipatu ditugu ustelkeria kasuak, aipatu dugu Zaldibar, baina nik uste dut Osakidetzaren egoera eta biztanleek bertatik bertara ikus ditzaketen gauzak, eta naiz eta gero komunikabideetan markoa eta diskursoa beste modu batean finkatu, jendeak bere eskutik ikus ditzakeenak, horiek noski kalte handia eragiten dutela, ezta? Nik uste dut gaur EH Bilduk badaukala zer ospatu, baina egia da, azkenean EH Bilduren apostua hauteskunde hauetatik asko zarago doala, eta jarraitu beharko duela lanean, ez dauka zalantzarik hauteskunde emaitza hauen ostean EAJak ere berkokatzeko aleginak eta bi egingo dituela, eta ikusi duguen norgehiagoka bat, eta badirudi, hau izan dela lehen atala, eta jarraituko dugu hurbiletik aurrerantzean datorrena. Plazer bat izan da gaurko gau berezi honetan zuekin egotea. Plazerra gure. Eguzki? Bai, gauza asko esanak izan dira. Argi dagona da, naiz eta abstentzioa gorantza egin, EH Bilduk gorantza egin duela, ez bakarri portzentaietan, baita boto kopuruetan ere bai, eta hori ikusten da lurralde guztietan. Bizkaiaren kasua hartzen badugu, 15.000 boto irabazi ditu. Eta hori Bizkaia bezalako zonalde batean oso esanguratsua da. Horrek ahalbidetu dio, azken finean, udalerri berriak konkistatzearena, ikusiko da gero bigarren fase batean negoziaketak zernolako emaitzak emango dituzten, eta zernolako paktuak eragingo dituzten, baina fondoko tendentzia baten aurrean gaude, eta horrek nahita nahiez gainontzeko alderdiengan ere eragina izango du, bereien estrategiak birplanteatu beharko dituzte, alderdi sozialistak botoa galdu ditu 4 probintzietan, eta etorkizunari begira, zeren berak daukagakoa, azken finean gobernagarritasunarena instituzio askotan, birplanteatu beharko du, segurazki ez da jarraian izango, baina hemendik 4 urterako bidea gaur egun hasiko da, eta horrek eragina edukiko duela inongo zalantzarik gabe. EH Bilduren kasuan eta Ezker Abertzaleari dagokionez jarraitu behar du orain arte garatu duen estrategiarekin, eta 3 printzipio dauzka. Bata da zentralitatea bilatzearena, bestea da gestioan eta gobernagarritasunean emaitzak lortzea eremu ezberdinetan, eta 3. da paktoak egiten jakitea, eta hori demostratu du bai Espainiako Kongresuan, bai Nafarroako parlamentuan, bai hainbat udalerritan, eta argi dagona da etorkizun nahiko oparoa aurkezten zaiola Ezker Abertzaleari. Eguzki Urteaga estitxu gara Julen Mendoza, mil esker hiruei, guri gau honetan kontu guztiak aztertzen laguntzagatik. Eskerrik asko zuei. Agurtengo zaituztegu, berandu delako. Azken konexio pare bat egin behar ditugu, hori entzulei aurreratuko diogu. Zuzenean Iruñera joan behar dugu, Joseba Xiron entzutera, EH Bilduko alkate gaia, zenbaketaren zati handi batean lehen postuan izan dena, azkenean ez, eta hor puntu interesgarri bat izan daiteke zer esaten duen, zer proposamen egiten duen, ia Xiron entzun aldugun zuzenean. Jaso, bezarkadaren batetan gelditu zaizkit hortik. Bueno, berdin du. Bueno, Gabon Iruña, Gabon berriro, beste behin ere, mila esker hortan egoteagatik, benetan oso pozik gaude, benetan zorionak egin duzuen lan itzelagatik, benetan berriro ere, Iruñan, 3 gehiago, ia 1000 botu gehiago lortu ditugu, orain dela 5 urte. Bai, txalotu. En 2015 entramos por aquella puerta. Teníamos 5 escaños, 5 concejales y concejalas. En 2019 entramos por esa puerta y teníamos 7 concejales y concejalas. Hoy entramos y tenemos 8, un 3% más, casi 1000 votos de subida.
Ya le estamos mirando a los ojos al régimen, ya le estamos mirando a los ojos a UPN, ya le hablamos de tú y esto no ha hecho más que empezar además. Iruñak hitz egin du Iruñak argi eta garbi, eta bi gauza esan ditu. Bat, ez du eskuina berriro alkatetzan izatea nahi, hori oso garbi esan du. Badago gehiengo aurrerakoia, eta mira oso handia udalean, Iruñeko udalean. Beraz, hori oso gauza garbia esan duena. Eta bigarrena, aurreratu genuen bezala, iragarri genuen bezala, nahi du, gainera Iruñak nahi du, EH Bildu izatea alkatetza hori eramango duena, udal aurrerakoia gidatuko duena. ¿Y qué ha dicho? ¿Qué ha dicho Iruña hoy? ¿Qué ha dicho Pamplona hoy? Clarísimamente, alto y claro, ha dicho dos cosas. Las dos las adelantamos. Primero, ha dicho que es progresista. Pamplona es una ciudad progresista, no es una ciudad de derechas. Hay una mayoría, va a haber una mayoría, vamos, pero más que cumplida en el Ayuntamiento de Pamplona progresista. Esa es la primera de las cosas que ha dicho, no quiere un gobierno de derechas. Y la segunda cosa que ha dicho es que quiere que ese gobierno municipal progresista y de izquierdas de Iruña vuelva a ser liderado por Euskal Herria Bildu. Hay, por tanto, dos opciones y las dos también las adelantábamos hace ya días. Una opción es la derecha, es la opción que no quiere la mayoría de Iruña, y la segunda de las opciones es que sea Euskal Herria Bildu. Y ahí me remito, por supuesto, al principio democrático básico que acaba de mencionar Laura. En cada institución, en cada ayuntamiento, impulsaremos a la alcaldía, a la fuerza progresista más votada. Y esa, en Pamplona, no es otra que Euskal Herria Bildu. Nos corresponde a nosotras liderar esa alcaldía. Y es algo que vamos a empezar a trabajar desde mañana mismo. Desde mañana mismo. Diría que voy a coger ahora el teléfono, pero igual es tarde ya. Pero a partir de mañana a la mañana ya estamos trabajando para conseguir ese gobierno alternativo. Porque lo hemos dicho por activa y por pasiva, no es cuestión de egos, no es cuestión de asientos ni de siglas. Es cuestión de una cosa mucho más importante. Aquí lo que está en juego es la ciudad, es Pamplona, es Iruña. Y no se le puede decir a Iruña que va a tener que aguantar 4 años más de gobierno de la derecha, porque Pamplona no se lo merece. No se lo merece Iruña. Beraz eta amaitzen joango naiz. Esan genuen 2019an asko ginela eta orain gehiago izango ginela, eta bete dugu, gehiago gara momentu honetan. Prest gaude eskuinari atea ixteko. Ahal dugu eta egin behar dugu, gaurtik, bertatik, ahal baldin bada, landu behar dugu alternatiba aukera hori. Eta jarraitzen du bere hortan dugun zita. Berriro altxatuko dugu Iruñeko makila eta zuei eskainiko dizuet. Estamos preparados y preparadas, decía, para conseguir una vez más la alcaldía de Iruña. Estamos preparados y preparadas para cerrarle el paso a la derecha. Y estamos preparados y preparadas para levantar una vez más la maquilla de la alcaldía de Iruña y ofrecerla a vosotras y vosotros, que sois quienes os lo merecéis. ¡Eskerrik asko!
dituzu horiek, Joseba Sironen hitzak zentralaretotik Iruñetik, honekin hasiko gara isten, gaurko hauteskunde gaueko saio berezi hau, zer baino lehen ordea emaitze nagusiak beintza saiatu behar gara, berreskuratzen gogorarazten Garazi Castaño. Nafarroko parlamentuari begira hasiko dugu errepaso laburra, izan ere 192 dagoeneko zenbatua dago, eta emaitzak onakoak izango liratezke UPN-len indarra 15 eserlekurekin, PSN bigarrena 11 eserlekurekin, EH Bilduk 9, Geroa Baik 7, PPk 3, Kontigo Zurekinek 3 eta Voxek 2. Hori Nafar parlamentuan eta Gipuzkoan 100 zenbatua, EH Bildu lehen indarra 22 eserleku eskuratuta, EAJak bigarren 17 eserleku eskuratu ditu, 3 gutxiago, PSek 7, 2 gutxiago, PPk 3, 2 gehiago, Elkarrekin Podemosek 2 gutxiago oraingoan. Bizkaiari dagokionean, EAJak 23 eserleku eskuratu ditu, baina 2 gutxiago oraingoan, EH Bilduk 15, PSek 8, PPk 3, Elkarrekin Podemosek 2 eta Vox kanpoan gelditu da 0 eserlekurekin. Araban amaitzeko EAJ nagusia 15 eserlekurekin, gertu bigarren indarra EH Bildu 14 eserlekurekin, PSek 9, PPek baita ere 9, Elkarrekin Podemosek 3 eta Vox barruan da eserleku batekin. Hiriburuei dagokionean 100 zenbatuta Gasteizen lehen indarra EH Bildu 7 zinegotzi eskuratuta, PSOE bigarren indarra 6rekin, PP hirugarren indarra baita ere 6rekin, eta EAJ izango litzateke laugarren indarra 6 zinegotzirekin. Azkeneko postuan Elkarrekin Podemos 2 zinegotzi eskuratuta. Bilbori dagokionean EAJ nagusi 12 zinegotzi eskuratuta, bigarren indarra EH Bildu 6 eserlekurekin, PSOE segidan 5, PPek 4 eta Elkarrekin Podemosek 2. Donostian eserlekuetan edo zinegotzietan lehena EAJ 8 eskuratu ditu, bigarren indarra EH Bildu izango litzateke, oraingoan ere 8 zinegotzi eskuratuta, hirugarren indarra PSOE 6 eserleku eskuratuta, PPk 3 eta Elkarrekin Podemosek 2. Eta amaitzeko Iruñea UPNek 9 zinegotzi eskuratu ditu, EH Bilduk 8, PSNek 5, PPk 2, Geroa Baik 2 eta Kontigo Zurekinek 1. Horraino datu guztia Garazi Castaño, mi esker, gau honetan emandako informazio guztiatik eta atxeden hartu, zugire. Baita zugire berria. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, hauteskunde gaua naiz irratian. Eta eskerrak zuei entzule, ikusentzule ere bai, gaur gurekin Ameka Telebistaren bidez ere jarraitu ahal izan gaituzen guztioi, eskerrak horre izateagatik, saiatu gara, gau honetan gertatzen ari zen dena, gertatzen ari zen neurrian zuei helarazten eta zegokion analisita azterketa guztia ematen hau dena posible izan da beste, Maile Motxales, Itziar Gomez Cruzado, Barkatu Lara, Iturain, Itxasokoto, Larraitzotazo, Maite Bidarte, zuedenoi esker, baita etxetik lanean ari den oinatze Aizbururi esker ere, eta noski erredakzioko lankide guztiei, eta kalean ere lanean izan diren lankide guztiei esker. Bihar aurreratuko dizugu, goizeko 7 aurrera, analisi guztia naiz irratean informazioaren ariaren lehen edizioan izango duzuela, Julego Ekoetxea eta Iñaki Soto izango ditugu lagun emaitzak analizatzen, Pegi Lekuona, Amaia Zurutuza eta Alex Altuna lankiden eskutik. Gure aldetik besterik ez, naiz.esen dituzue datu eguneratu guztiak, atxeden hartu, ospatzeko duzuenak ospatu, eta ospatzekorik ez duzuenak barna sartu. Ondo izan, aio!